LGTBI kolektiboaren kontrako 16 gertaera jaso dituzte Araban Ikuspunturen 2022ko txostenean, horietako 10 homofoboak izan dira, 5 transfoboak eta 1 LGTBI foboa. LGTBI fobiaren aurkako Gasteizko behatokiak nabarmendu du transek jasan dituztela eraso homofoboetako batzuk. Zehaztu dutenez, batzuetan sexu orientazioaren eta genero identitatearen arteko aldea ez dute parekatzen erasotzen edo diskriminatzen dutenek. Lumagorri elkarteak eta Gasteizko udalak lankidetzan egin dute txostena eta atzo aurkeztu zutenaren helburuak dira LGTBI fobia zertan den salatzea eta kolektiboko pertsonen artean laguntza sareak sortzea. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magaztinari heltzeko unea, hain justu gaur da LGTBI fobiaren aurkako eguna eta horren karietara iritsi dira aipatu datuak. Aurretiaz, azaldutako gertaera horietako gehienak 7 toki publikoetan izan dira, 4 kalean, 2 aisialdi lekuetan eta 1 jai eremu batean. Hala datuek erakusten dute espazio publikoa bereziki erasokorra dela LGTBI pertsonentzat. Nerea García lankideak emango jarraian xehetasunak. Ikusgune Gasteizko LGTBI fobiaren aurkako behatokiak eta Gasteizko udalak 2022an eraso eta gertakarien txostena aurkeztu dute. 2022ko LGTBI fobiaren egoera Gasteizen txostenak Gasteizen kolektiboaren aurka izandako jarrerak aztertzen ditu. Guztira 16 gertaera izan ziren, salaketak telefonoz zein posta elektronikoz egin ziren eta aurrez aurre ere jaso zituzten urtean zehar. 2021 urtearekin alderatuta, erregistratutako kasuak ia erdira jaitsi dira. Gehienak Gasteizen eman ziren, 12 hain zuzen ere, 2 Gorbeialdean, 1 Lautadan eta beste 1 kuadrilla batean. Aipatzekoa da, gertakari 4 aldiz errepikatu zela leku berean, pertsona beraren kontra eta erasotzaile berdintzuekin. Hala ere, 4 aldiz zenbatu beharrean, gertakari bakarra erregistratu du ikusgunek. 16 gertakarietatik 10 osagai homofobikoa dute, beste 5 osagai transfobikoa eta beste 1 LGTBI fobikoa. Lehen aldiz bereizita aztertu dute gorroto diskurtsoa eta irania, eta izan dira gehien jasotako gertakari motak. Lekuari dagokionez, kasuetako 143 espazio publikoan izan dira. Azkenik ikusgunek balioan jarri du mugimendu feministak egindako lana Gasteizko jaietan. Bestaldetik indarkeria matxistari helduta 2 lagun hil ziren atzo arratsaldean Orion tiroketa baten ondorioz. Gizonak ustezko hiltzaileak kanoiak moztutako eskopeta bat erabili zuen bikotekide ohia hiltzeko. Litekena da jarraian bere buruaz beste egin izana. Emakumeak 57 urte zituen. Kale erdian izan zen hilketa. Jendea erruz ibili ohi den parke batean. Lehen zantzuen arabera gizona emakumearengana gerturatu zen eta hitzik egin gabe tiro egin zion zuzenean. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak atzo ilunabarrean jakinarazi zuen indarkeria matxista dela ikertzen ari diren hipotesi nagusia. Gaur eman dituztelarik azalpen gehiago. Iaz 4 emakumezko hil zituzten bikotekideek Euskal Herrian eta semeak emandako tratu txarren ondorioz hiltzen beste bat. 2003tik indarkeria matxistaren ondorioz 117 andrazko hil dira Euskal Herrian eta 11 haur. Gipuzkoan garela Donostiara joko dugu orain, bertan baita Udane Arbeo lankidea azken egunotako berri gehiago gure ganatzeko. Kaixo Udane. Eguerdion guztioi. Tira, herrialdeko albiste iso Udane 39 urte igaro dira aurten, Pasai Donibanen komando autonomo antikapitalisten laukide poliziak hil zituenetik. Orain gertatutakoa argitzeke eta aitortzeke dago, baina horretarako bidean ari dira lanean senide eta lagunak eta horren arira bihar poliziak identifikatzeko bigarren saioari ekingo diote, ezta? Bai, alaxea, komando autonomoetako laukideen hilketekin zerikusia izan dezaketen poliziak identifikatzeko saioei berrekingo diote bihar hemen Donostiako epaitegian. 7 dira Joseba Merino Sarraskitik bizirik irteta lortu zuen lekukoak aurrez ezagutu zituen poliziak material grafikoan eta martxoaren 28an ekin zion
identifikazio saio horiei, bertan baina 3 polizia izan zituen eta ez zuen 100% inor identifikatzerik lortu. Bihar esan bezala beste identifikazio saio bati ekingo dio eta ea bertan 3 polizien artean norbait ezagutzeko aukera duen beintza saiakera izango du. Bitartean senide eta lagunak hemen atzean epaitegiaren atarian elkartuko dira, bertan izango dute lelotzat, argitzea nahi dutela, sarraskian gertatutako argitzea nahi dutela eta ikertza. Entzun dezagun bitartean sarraskiko biktimen senideek eta lagunek aldarrikatzen dutena. Oinarte erakundeak edo Jaurlaritzak eragin digun min horrek horren soluzioa erraza da. Horren soluzioa da konpromisoak hartzea. Gurekin elkarlanin eta modu egoki baten eta konfiantza emanez, konpromisoak hartzen badituzte eta konpromiso horiek aurrea ematen badituzte, oinartekoa desastre bat izango zen. Baina hemendik aurreakoa baldin bada eta lan ondo eta txukunite baldin bada, gu hori aitortzeko inolako eragozpenik ez dugu izango. Gaizaldatuta udan Eusko Jaurlaritzak nekazaritza eta klima aldaketaren maila deitu du gainerako erakundeekin eta sektorarekin abeltzaintzako ustiategiek bizi duten egoera aztertzeko zer aurreikusi daiteke udane. Nekazaritzako elikagaien sektore honezaiak bizitzen ari da, lehen gaien prezio egoerak baldintzatuta, eta gainera egoera hori larriagotu egindazken urteetan ur falta egon baita. Lehortak momentuz baina ez dio gizarte osoari eragin, baina bai nekazaritzako eta abeltzaintzako profesionalei, horregatik zuk esan bezalaxe ostiral honetan Jaurlaritza klima aldaketaren eta nekazaritza maila deitu du, bertan izango dira zenbait erakunde baita sektorekoak denek aztertuko dute esparruko profesionalek bizi duten egoera. Bileran unaren egiaztatuko dute eta bitartean ere beste zenbait ekimen gauzatuko dira urfaltak azindaren elikaduran eta baratze mantentze lanean eragin ditzaken arazoak arintzen laguntzeko. Entzun dezagun bitartean Jaurlaritzako ekonomia garapen, ingurumen eta jasangarritasuneko sailburua Arantxa Tapia. Datorren ostiralean sortuko dugu maila, nolabait nekazaritza eta aldaketa klimatikoa uztartzen dituztenak eta aztertuko ditugu ze neurri, ze egoera landuko dan eta ze gutxi gora bera ze aurreikuspen egiten dan udara hontara begira eta nola landuko dugun guzti hau. Pertsonentzako ez dago arazorik, aipatzen genuen bezala, baino agian nekazaritza eta abeltzaintzan, zailtasun gehigarri batzuk izango ditugu eta guzti horrei aurre egin beharko diogu. Honen bilakarara adi izango gara orduan udane eta bestaldetik larunbat honetan manifestazioa deitu du Euskal Herria Bizirik plataformak Gasteizen landa eremuaren defentsan. Udane, badugu informazio gehiagorik? Alaxe, herritarrek kezka dute egin nahi diren trenbide proiektu eta azpiegituren inguruan, besteak beste zentral edo fotovoltaikoak eta hori dagozkien banak eta lineak, erraustegiak, negutegi industrialak edota animaliak azteko ustiapen intentsiboko fabrikak. Hori hala, testuinguru horretan zuk esan bezalaxe, manifestazio egingo dute larunbat honetan Gasteizen, maiatzaren 20an, izan ere energia krisia eta klima larrialdia tarteko ditugun honetan, energia berriztagarri ugariren proiektuak garatzeko bidean dira eta aurrean landaren eremua babestu nahi dute, ikus dezagun. Euskal Herria Bizirik plataforma sortu berri dute landa eremua babestu asmoz. Energia krisi eta klima larrialdia tarteko energia berriztagarri ugariren proiektua garatzeko bidean dira. Herritar askorentzat ordea kezka iturri dira azpiegitura berri horiek, naturguneekiko erasotza dituzte. Trenbide proiektu eta azpiegiturak, zentral eolikoak edo fotovoltaikoak eta hori dagozkien banak eta lineak, erraustegiak, negutegi industrialak eta animaliak hazteko ustiapen intentsiboko fabrikak. Horiek guztiak agertzen dira Euskal Herriko mapan, jada martxan dauden proiektuak edo laster gauzatzekoak direlako. Euskal Herria Bizirik plataformak dio ingurune naturala eta laborantza lurrak mantentzea ezinbestekoa dela bizitza bermatzeko. Gaineratu du horiek ondatuz gero atzera bueltarik gabeko ondorioak izango dituztela ekosistema naturalak, landa eremuk ekosistemak eta baita ekosistema sozialak ere.
Testuinguru horretan maiatzaren 20an manifestazio bat egingo dute Gasteizen, lurraren defentsan, Euskal Herria bizirik lelopean. Egin nahi diren proiektu horiek eremu komunalak eta laborantza lurrak bereganatzen dituztela nabarmendu dute, ekosistemen desagertzea arriskuan jarrita. Hori ala manifestazioa borrokan jarraitzeko pizgarri bat izatea nahi dutela azaldu dute plataformako kideek. Ildo horretan natura babestuko duen politika eskatuko dute. Energia eskuratzeko aukera unibertsala ekarriko duen politika. Pertsonen beharrei erantzungo dien eredu deszentralizatu eta tokikoan oinarritua. Plataformaren arabera erabakiak pertsonengan jarriko dituzten politikak behar dira, eta ez kapitalaren interesetan oinarritutakoak. Maiatzaren 20ko manifestazioan Euskal Herri osoko eragileen atxikimendua lortzeko helburua du plataformak. Ondo da, Udane, honekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Oso ondo, mila esker. Osakidetzaren historiako enplegu prozesurik jendetsuna iragarri duen Gotzone Sagarduik Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuak maiatzaren hasieran aurtengo uzaietik azarora 7.629 lanpostu atera ditu Jaurlaritzak Osakidetzan enplegua egonkortzeko eta finkatzeko. Hori da A aldea, lan eskaintza publiko berri horrek ordea badu B alde bat ere 2018ko eta 2019ko lan eskaintza publikoak oraindik ebatzi gabe dauden eta osasun langile askok oposizioetan izena eman duten, jakin gabe aurreko azterketaren bidez postu finkoan lortu duten, edo ez, haserre handia eragindu auziak eta gatazka betean, greba egiteko beste arrazoi bat bihurtu da oposizioen aferan. Hain justu bihar eta etzi greban izango dira Osakidetzako langileak dei bateratua egin dute, ELA, LAB, Komisiones Obreras, UGT, SH eta SM sindikatuek Sagarduik espero du bere aldetik ahalik eta eragin txikiena izatea. Osakidetzako langileek greba egingo dute ostegunean eta ostiralean, ELA, LAB, SATSE, Komisiones Obreras, UGT eta SM sindikatuek deituta. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako osasun sistema publikoko beharginek protesta egingo dute beraz, Osakidetzaren desegitea salatzeko eta langileentzako baldintza duinak aldarrikatzeko. Izan ere, sindikatuek ohartarazi dutenez, osasun sistema publikoaren arazoak egiturazkoak dira, eta horregatik konponbideak exigituko dizkiote Jaurlaritzari lan ustetan. Bien bitartean, Gotzone Sagardui Osasun Sailburuak adierazi duenez, ez dago grebarako arrazoirik. Sindikatuek haien estrategian greba deitu dute, pasadan urtean egin izan zuten bezala, ezta? Baina gure asmoa litzateke greba horrek eraginik eta gutxiena izatea. Sindikatuek baina esandako horiek ukatzen dituzte eta lehen arretan inbertsio handiagoa eskatzen dute. Horrez gain, langileen tratutzar sistematikoare behin baino gehiagotan salatu dute. Osasun publikoan egoera gero eta prekariagoa dela diote, eta horrek arreta prekarizatzea ondorio gisa duela. Era berean, behin-behinekotasuna arazo bihurtu da Osakidetzan. Azken hilabetetan, Sagarduik berak aitortu du langileak falta direla batez ere medikuak, baina sindikatuek osasun sailaren planifikazio faltari egotze diote hori. Egoera horrela, maiatzaren 18an eta 19an greba izango dute Osakidetzako langileek. Bada Osakidetzaz eta grebez dabiltzala, bada besterik Osakidetzak azpi kontratatutako garbitzaileek hilabete eta erdi daramate greban, Osakidetzako langilei ezartzen zaizkien baldintzak aplikatzea eskatuz. Deialdia aste honetan amaitzeko zen, baina gutxienez 28ra arte luzatuko da, LABek, UGT, Komisiones Obrerasek eta ESEKak aste hartonetan Gasteizen egindako agerraldian iragarri dutenez. Bi ekimen plazaratu nahi ditugu gaurko egunean. Alde batetik, greba deialdia maiatzaren 28 arte luzatzea erabaki dugula. Eta bestetik, datorren astelehenetik aurrera, maiatzaren 22, Gurutzetako ospitalaren aurrean egingo dugun kanpaldia. No hay tanto pan para tanto chorizo! No hay tanto pan para tanto... Ez gara homologaziotik haratarago doazen gaiak aldarrikatzen ari. Ez, besterik gabe Osakidetzako langileen baldintzen homologazio hori eustea eskatzen ari gara. Garapen profesionalaren deialdietara sarbidea izatea.
Bizkaiko Zaharretxeetako langileek 61. greba eguna dute gaurkoan ELA sindikatuak deituta. Beharginen baldintzak goitik bera aldatzeko exigitu du sindikatuak hain zuzen ere. Antzera, LAB sindikatuak beste greba ziklo bat hasi du aste honetan Bizkaiko Zaharretxeetan gaurtik larunbatera baraualdia egingo dute. Eta maiatzaren 20an berriz, hau da azken egunean manifestazioa egingo dute Bilbon. Bizkaiko egoera ala-alan hitzarmenaren negoziazioaren inguruan dagoen blokeoa salatzeko eta behingoz sektore horretako langileen baldintzak behar bezala erregulatzeko lanuzteak egingo dituzte Arabako Zaharretxe pribatuetan hilaren 23an eta 24an. ELA eta LAB sindikatuek egin zuten atzo grebarako deialdia. Sindikatuetako ordezkariek egin zuten prentsaurrekoan azaldu zutenez, bitartekariari martxoaren 15ean aurkeztu zioten proposamen bat, baina oraindik ez dute erantzunik jaso. ELAk eta LABek sektore feminizatu honetako langileak eskertzeko eta baloratzeko premia aldarrikatzen dugu beste behin. Funtsezko sektorea da, non emakume horiek adinekoen bizitzari eusten lan egiten duten. Behingoz, zaintza sektore honen lana egiteko baldintzak behar bezala arautzea eskatzen dugu. Egoitza pribatuen eta 3. adinekoen etxebizitza komunitarion sektoreko langileek betetzen duten funtsezko funtzioa duintzeko. Pandemia heldu zen 2020an jardunbidea denak guztiz zedarritu eta mugatu zituen hainbat hilabetez, eta testuinguru horretan zaintza sistema trinko baten falta inoiz baino agerikoagoa geratu da iragan legealdi honetan. Zaharren egoitzetako egoerak ekarri zituen besteak beste egoiburu ugari. COVID-19 bereziki erasokorra izan zen adinekoekin, eta gaitzaren ondorioak ezin izan zituzten esitu egoitzetan. Hegoaldeko Zaharretxeetan gutxienez 1.800 egoiliar hil zituen 2020ko martxoaren batetik 2023ko irailaren 11ara bitartean. Bakarrik hil behar izan zuten askok eta egoiliar ia denek hilabeteak egin zituzten bakartuta. Kanpainan talde politikoek egindako agerraldietan legealdi berrirako asmoak zehatzeko aurkeztu dituzten dokumentuetan badira horri buruzko gogoeta eta proposamenak. 11 telebista besteak beste Bizkaiko makila eskuratzeko lehian diren hautagaiekin izan da, eta horrela heldu diote Zahar egoitzen aferari erne. Hor dugun arazoa itunpeko zerbitzu bat dela, eta Foru Aldundiak hor lan eremuak, negoziazio kolektiboa eta elkarrizketa errespetatu behar du. Baina gu, sozialistok gure aldetik akordioaren eta lan baldintzen hobekuntxaren aldetik lan egingo dugu. Bai, eta gainera horrela Aldundiak eskua garbitzen ditu sortzen diren arazo guztien ezberdinetan. Esaten du hori enpresa pribatuetako aferak direla, noski enpresa pribatuetako aferak dira privatizatu egin duzulako zerbitzu hori, eta beraz, klaro, garbitu dituzu eskuak, eta gero hor daude langile batzuk zaintzen gaituztenak, zainduak ez direnak, eta gure lehenengo esamoldetako bat gai honen inguruan da zaindu behar ditugula zaintzen gaituztenak, eta hori guretzat funtsezkoa da, eta soilik bermatu daiteke publifikaziorako bidea hartzen badugu. Eta beste kasu batzuak muturreko privatizazioa da, zaintza beharrei txeke batekin erantzuten zaionan, hau da familiari laguntza bat ematen zaio, arazo hori etxean konpondu ahal izateko. Eta pentsatzen dugu hori muturreko privatizazioa dela, eta Aldundiak eta instituzioek ezin dutela ihes egin propio eta beraiena izan beharko luken ardura batetatik. Ezin duguna egin da, nik estabilizatzen dut zerbitzu hau eta beste baten errua da. Ez, zure errua da, zure erantzukizuna da. Zuk eman behar diozu erantzunak edo konponbide arras honi.
Eta, bueno, urotzen dugu azkenian egoitzen langileak borrokan eta greban egotea. Laster izango dugu aukera Bizkaiko hautagaiekin izandako elkarrizketen atal gehiago ikusteko. Lehenago baina kultur arlora begira jarriko gara, izan ere kameraren beste aldean dugu Irati Agirre-Azkuenaga kulturra dituan, datozen egunotako agendari erreparatzeko prest. Eguerdion, Irati. Eguerdion, bai, Karol. Tira, Leioara joko dugu hasteko, izan ere bertako umore azoka biharko egunarekin abiatuko da. Kale ikuskizunek dute hemen pisua, ez da, Irati? Hori da, bai, bihar hasiko da jaialdiaren umore azokaren 23. edizioa, bihar hasi eta igandera bitarte 43 konpainiaren 80 emanaldi ikusteko aukera izango dugu udalerriko da Leioako 17 espaziotan. Eta, bueno, egia esan, erreferentziasko topaketa da Leioako umore azoka, arte eszenikoen eta kale ikuskizunen esango duke sektorean eta esparruan, eta mota askotako publikoa ere erakartzen duena. Esan bezala, 80 emanaldi antolatu dira eta 16 estreinaldi ikusteko aukera izango dugu bertan. Gainera askotariko kale ikuskizunak dira, ez da, dantza saioak, zirku emanaldiak, magia ikuskizunak, piroteknia, klaunak, gero baita ere, aurikular bereziekin eta teknologia berriekin sortutako ikuskizun ibiltariak ere izango dira. Denera 43 konpainia desberdinak hartuko dute parte eta hoietan, eta hau bai da azpimarratzeko modukoa, hoien erdiak izango dira Euskal Herrikoak, 17 zuzen. Orduan, estreinaldi hoien artean 10 Euskal talderen lanak ikusteko aukera izango dugu, eta hoiek azpimarratuko, hoiek agendatuko ditugu orain labur-labur, alde batetik, Barre konpainiako Javier Garziak Euskal arrantzalei omenaldi egingo die, nau izeneko ikuskizunean, bihar arratsaldeko 8:00 bulebarrean, ez barkatu 10:00 gauean eta ostiralean etzi 8:00 ikusteko aukera izango duguna. Arrobi dantza vertikalak disiplina askotako geurera lana erakutsiko du, bihar gaueko 11:30 Errekalde plazan, eta Hortzumuga teatro taldeak umorea eta kutsaduraren gatazka elkartuko ditu bere azken antzeslanean. Bihar 7:30 ikusteko aukera izango duguna Errekalde plazan eta ostiralean 9:30. Gainera Lekeitiko deabruak eta zozongoak taldeak mingorri egingo du, mingorri piroteknia eta mitologia nahasten eta bateratzen dituen ikuskizun ibiltaria, ostiralean gauko 12:00 eta Pistifaktoria ideien laborategiak distopia bat antzestuko du, distopia ibiltaria kasu honetan. Ere asfaltoaren azpian euria izena duena, esan bezala aurikularrekin eta kaskoekin egindako paseo berezi bat, bihar larunbatean gaueko 9:30 Errekalde plazatik abiatuta eta igandean eguerdiko 1:30. Azken gauza aipatzeko Oskar Terol buru duen trapuzarrak taldeak Eutsi Ramon taularatuko du Errekalde plazan ostiralean arratsaldeko 7:30 eta umorea azokako zuzendariak esan duenez, hau izango da trapuzarra taldekoen azken emanaldia erretiroa hartuko dutelako. Hori ez gain, udalerriko taldeak ere auspatu nahi du jaialdiak, eta horren erakusgarri izango da Andoni Aresti dantza eskolako ikasleen emanaldia. Eta azken gauza azpimarratzekoa, Euskal Herriko konpainiez gainera, nazioarteko hainbat konpainiare izango ditugula bertan, Leioako umore azokan bihartik aurrera, Portugaldik, Frantziatik, Suediatik, Kataluniatik, edo Keniatik etorritakoak. Beraz, animatu zaitezte ikuskizunak ikusten, eta umoreazoka.org web orrialdean ere, web atarian ere baduzue informazio gehiago. Bada webune horretan ez, ikuskatzeko aukera horretzita. Oko Andren Maria plaza izango da kantu eta hitza Iruñeko euskarazko musika programaren edizio berriaren egoitza. Zer du jaialdi honek, Irati? Hori da, formatu txikiko kontzertu zikloa da hau, kantu eta hitza, eta urtengo programazioa musika estilo desberdinetako talde eta bakarlariz osatuta egongo da. Barra Jarrueda, Lumi, Zara Zurzan, Nahiak Nahi eta Balerdi taldeak besteak beste. Eta emanaldiak bihar hasi eta ekainaren 22 bitarteko ostegunetan berreskuratuko ditu, gitarra, ahotsa, elektronika eta literatura ere ostartuko ditu gainera aurkeztuko duen kontzertuan. Joseba Sarrionaindia, Elena Olabe, Inigo Astiz eta Mariluz Estebanen poemekin besteak beste. Maiatzan 25 aldiz, Lumi taldeak iaz argitaratutako Bezperen dirdira
diskoan abestea joko dituzte, Naia Zubeldiak eta Manu Matizek osatu dute taldea, Ziburu eta Donibane Lohitzuneko bi musikari dira, folka eta musika elektronika gustatzen dituztenak, eta esan bezala, maiatzan 25 izango ditugu hauien azken lana ikusteko aukera. Ekainaren 8 berriz, Sara Azurzaren txanda helduko da, hemen diskoa kaleratu duena, astebete beranduago Nahiak Nahi taldea igoko da Oholtzara, eta bueno, eman zua gora eta ego berriak abestiak osatu den azkenengo diskari zabalpena emate dute. Asmoa eta aurten kantu eta hitza zikloaren edizioa balerdi, eskarmendu handiko talde nafarrak itxiko du, ekainaren 22an, udaberri alua eta azken kantak biltzen dituen viniloa aurkeztuko dutelako. Beraz, blues, rock and rolla, jazza denetarik izango duzue Iruñeko ziklo honetan. Eta hiriburu batetik beste batera, museoen nazioarteko egunaren arira, Donostiako Santelmon ospakizun berezia jazoko da bihar, badugu xetasun gehiagorik? Bai, hori da, museoen nazioarteko egunaren arira, egitarau berezia antolatu dute biharko, sarrera doakoa izango da gaina antolatu dituzten ekitaldietarako, eta museorako bertan sartzeko ere doakoa izango da sarrera. Baita ere larun batean, ospakizuna izango da bihar eta etxe, baina iritziko da baita ere asteburua eta larun batean eta igandean ere museoa sartzea doainik izango da. Eta jartu ere dagokienez, hori bezala egitarau berezia prestatu dute, eta bihar ostiral eta larun batean, egandean, sarrera doakoa izateaz gain, bihar museoa ezagutzeko bizita gidatuak ere eskainiko dira. 12etan euskeraz eta arratsaldeko 5etan gazteleraz. Bizita horiek doakoak izango dira baita ere, baina aldez aurretik museoaren webgunean erreserba egin beharko da. Eta egun berean, bihar arratsalgo 7etan, Francisco Escudero Musika Konservatorioko kantu ikasleek errezitaldia eskainiko dute. Eta Itziar Beitiak pianoan, Sofia Txakonek eta Andrea Floresek soprano bioiek, 12 pieza interpretatuko dituzte baita ere, museoko bildumekin, edo bildumen piezekin, zerikusia izango dutenak denak. Larun batean eta igandean, goiztean, Eliza Zein Klaustran musika emanaldiak eskainiko dituzte baita ere, esan bezala Francisco Escudero Konservatorioko ikasleek, sarrera libra izango da bertan ere, eta gainera ostiralean, larun batean, arratsaldeko 7etan, dantza emanaldiak izango dira, Elizan Udalaren musika eta dantza eskolaren eskutik. Beraz, 3 dantza mota izango dira, euskal dantzatik aparte, dantza klasiko eta dantza garaikidea. Dena, nazioarteko museoen eguna ospatzen. Eta bukatzeko berriz, Donostian garela, aipatu behar dugu nola poltsiko antzerkiaren azken emanaldiak bihartik eta igandera bitarte izango direla, zertan datza obrak irati? Hori da, badakigu maiatzen 4an hasizela poltsiko antzerki jaialdia Donostian, baina esan bezala, bihartik aurrera azkenengo emanaldiak egingo dira, beraz hemendik gonbidatzen dugu jendea benetan, formatu txikiko antzerki berezi hauek ikustea, 3 astetan zehar izan dira, baina esan bezala, bihartik eta 21 bitarte, maiatzen 21 bitarte ingo dira, azkenengo emanaldi hauek. Jaialdi honen bereizgarri nabarmenetakoa da justo, ohikoak ez diren agertokietan programatzen dituztela emanaldiak, ezta? Agertoki horiek publikoaren gaitik hurbil dauden espazioak eta lekuak direlako, tabernak, edo ideia eta formatu berriekin etortzen esperimentatzeko gaitasuna eta gogoa duten antzesle topatzen dituzten txokoak eta horregaitik, azkenan antolakuntzak ere nabarmendu du aurten, badagoela ikuslego bat finkoa edo bihurtu duena poltsiko jaialdi honek. Eta gitarauari dagokionez, antzerkia eta humorea izango ditugu azkenengo emanaldi hauetan ere, eta bihar bertan, arratsaldeko 8etan, Eliz Airis Paf tabernan, Nafarroa Behera plazan dagoen, 3. zenbakian dagoen taberna horretan, Kilimaterioa, Kaitina Jende, Oiane Perea eta Irati Andaren ikuskizuna ikusteko aukera izango dugu, doakoa da sarrera aretoa bete arte, eta hemen ikusiko dugu zer gertatzen den emakumearen bizitzan Kilimaterioan sartu eta menopausia ate joka dagoenean, ez? Humoretik heltzen diote gaiari 3 artistek, eta esan bezala bihar arratsaldeko 8etan. Ostiralean, Euskaldunen jatorria, historia eta irria Jon Martinez ez nagoen txiki, izenburu horrekin aurkeztuko digu bertako antzesleak, Euskal arratsaldeko 8etan jolas
etxean Euskaldunen benetako jatorria, kultura eta hizkuntza ezagutzeko emanaldiak, kasu honetan ere humorez betea, eta gainera ez da bakarrizketa hutsa, berak esan duen bezala, ez da antzeslan edo musikal soia ere, eta esango nuke, txikiren azken super-hiper animaliko ahaztezina, ez da, pizkate herri barregiteko, eta, formatu hori daukan antzeslana da. Hori ikusiko dugu, esan bezala, ostiralean. Eta, amaitzeko, larunbat eta igandean, nola edo hala aterako gara. Alasne Etxeberriaren antzeslana, kasu honetan larunbatean 7:00 eta igandean 6:30 Ardubeta Bernan, egingo da Alasne edo aurkeztuko da Alasne Etxeberri bere azkenengo lana, eta kasu honetan Argine hegaldi zerbitzari oso berezia da, ez du erdoilikagoan, tabuak hausteko ez dauka ere problemarik, eta ikusiko dugu zelan egokitu zaion balentria desberdineta, gorabera desberdinetara egokitzeko esperimentazio hori zelan egingo duen. Bezala, larunbat eta igandean ikusteko aukera. Beraz, datozen egunetan humorerik ez da faltako, han eta hemen, kultur eskaintzarik ez daigu falta ere, beraz, hitzorduak apuntatuta, hemen utzi behar dugu konexioa irati, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zeu dedikado, hurrengora arte. Tira, eta honekin iritsi gara magazinaren lehenbiziko atalaren bukaerara. Laster izango gara bueltan eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko zaitezte urrutekoan. Gorputzak usaitzen, berota izerdipean, astiro erotzen, utzuli sertikoan, ez garen morari, ez eta razorik, inoiz ez badiabuta, ez da galbiderik. Kaixo, gu Amuma taldea gara, eta gutaz gehiago jakin nahi baduzue, Maldan Bera bideoklipa entzungai eta ikusgai izango duzue Bizi Musika programan. Animatu ikustera. Buelta bat eman dut kaletik goizean, ea bakardadetik egiten dudan alde. Parkeak jendez beteta gon beharrean, denak zaborrez beteta daude. Gauden zibilizazio hontan, tantaka turismoaren txaku eskaparate, ta bertakoak engantzau salbitxo dekoltan, buru altzagabe porno pagarte. Denbora ez da gelditzen erlojuaren dikta, soinua egunero entzuten jendearen pausu Maiterdiak pasata direla, iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen da gurekin Itziar Murua, Euskal Herria Bilduren Zarautzeko alkate gaia, ondo etorri gurera. Eta tira ez, hauteskunde hauetan Zarauzko makilaren bila zoaz, bigarren aldia bada, nola aurkitzen zara ez, maiatzen 28ra begira, zer sentsazio dituzu? Ilusio eta lanerako gogo berdinarekin, eta gainera guain 4 urte hauetako esperientzia honekin, ez? Eta, lanerako gogoa badaukado baitare bildurra, ez dizute ukatuko hori, erronka handia dalako Zarauz bezalako herri bateko alkate izatea, eta horrek emate bildura, baina indarra baita ere, eta batez ere esango nuke ilusioa eta lanerako gogoa bai. Orain 4 urte ez, aipatu duzunez estreinako ze animatu zinen ez, halako erronkari heltzera. Oposizioan izan zarete azken 4 urte hauetan ez, hor behintzat izan zara nola bizi izan dituzu ez, oposizioko urte hauek?
Aurreneko aurreneko hasiera behintzat nahiko galduta, berria zen niretzako, baina esan dezaket 4 urte hauetan asko ikasi detela, asko ikasi dut udalaren funtzionamentuaz, herriaz ere bai, politikaz ere bai, eta aberasgarria esango nuke izan direla 4 urte hauek ez. Ezagutu ditut baita ere politikaz eta udaletxeko funtzionamentuaz gustatzen zaizkidan gauzak, egia zen, iruditzen zait udaletxeko funtzionamentua oso zurruna dela, alderdien arteko harremanak oso gainekuak eta izan beharko lukela, elkarlana handiago izan beharko lukela, hori dudarik ez dut egiten. Eta bestetikan, zer esanik ez, herria eta udalaren arteko distantzia handiegia ikusi detela, ez? Orduan, aldatuko nituzken gauzak ikusi ditut oposiziotik. Gero badu bere alde oso ona ere ez, udala azken finean da herritarren gandik hurbilen dagoen erakundea eta aukera ematen du beraien ongizatean eta eragiteko. Orduan hori sentsazio ona da baita ere ez, kalera irten eta norbaitek esaten badizu honetan lagundu dezakezu eta aukera balin badakazu, sentsazio onak ere ematen ditu, beraz. Gazi gozua danetik pixka. Ez horre, aipatzen zuen horretan bada erronka ez, zurruntasun hori nola apaldu herritarrengana hurbiltzeko eta justu ez azken bi legegintzaldietan izan da EAJ Zarautzeko gobernuan ez. Tira ez, apur bat aurrera begira ere ez, egiteko dauden horietan fokua jarrita nolako Zarautz utzi dute jeltzaleek? Oain dela 4 urte, udaletik kanpo neonian neukan sentsazio antzekoarekin nago, oain barrutik ezagututa gero ere, eta esango nuke udalak eta herriak ere aire berri bat behar dula, ez? Aire berri bat esatetenean, bi zentzutan esango nuke batez ere, alde batetikan udalaren lehentasunak berrikusi beharko litzatekela, norentzat eta zein helbururekin gobernatzen den hori berrikusi beharko litzateke. Eta bestetikan politika ulertzeko eta egiteko moduak ere findu egin behar diala uste dut, herritaren gandikan hurbiltasun gehiagorekin eta batez ere empatia gehiagorekin egin beharko litzatekela. Gero herriari berari erreparatuz, herri ederra daukagu eta harro gaude horretaz, baina eta herri bat zaila egiten dena bertan bizi proiektu bat gauzatzia edo sortzia. Gaur egun ia amets bada, bertako gazte eta ez hain gazteentzat ere etxebizitza bat Zarautzen lortzea alde batetik. Ikusten dugu baita ere bertako izaera propioa edo izaera propioa personalidadia galtzen ari den herri badala. Eta, ezin dugu bukatu gauzak egiten ari direla, ez da, Zarautzea joan besterik ez dago, ez ikuste duzu obraz gainezka, lepo dago herri guztia, baina iruditzen zaigu egiten ari diren obra horiek ez dutela erantzuten gaur egungo erronkei, gizarte aldatzen ari da, eta Zarauzko EAJ iruditzen zaigu ari dela lehengo arazoei erantzuten, erantzun lehengoak ematen oraingoa izan beharrean, ez? Ez da, aipatzen dituzun hauek kontuan hartuta ez, nolako beharrak ditu Zarautzek ez, behintzat premiazko beharrak zeintzuk dira? Lehen esadeten bezala, lehendabizi herritarren gandik hurbilago eta behaien nahiekin konektatuago dagoen gobernu bat behar dela iruditzen zaigu, hori behar bat da Zarautzek daukana, formei behirakoa da batez ere ez. Gero arlo ezberdinetan daude behar asko dudarik ez, eta indarra edo azpimarratzekotan, azpimarratuko nuke adibidez etxe bizitzarena nola ez, kultura arloan ere Zarautzeko hobetzeko asko dauka, eta hor baditugu proposamenak, ingurumenean ere bai, mugikortasunean ere bai, lau horiek azpimarratuko nituzke bai. Ez da, ero, apur bat Zarautzek bizi izan duen, bizitza politiko horri begira ez, aipatu behar da ere nola, aldaketa asko izan dira Zarautzen, historikoki, eta egia da 2011an bildu iritsi zela gobernura, gero aipatu ez nola hurrengo bi legegintzalditan EAJ bertan izan den, nolako irakaspenak utzi dituzte halako aldaketek? Guk orain dela 8 urteko esperientzia hori badaukagu eta orain gaude etorkizunari begira. Iruditzen zaigu 2023ko erronkei erantzuteko talde oso indartsua daukagula eta horretarako lanerako prest dagoena bai. Eta lehenxeago ere, aipatu ditugu, Zarautzek dituen erronka nagusiak, hala ere ez, horiek martxan jartzera bidean edo zer nolako politikak edo zein eredu ez, erdigunean jarrita heldu gura diozue? Erdigunean jarri behar dana da, herritarra hori dudarik ez, eta balen aipatu dudan bezala, herria eta herritarrekin konektatuagoko eredu bat da, gobernantza eredu diferente bat
komunitarioa, kooperatiboa da gu proposatzera gatozena. Bai ez, gainera lehenxeago apur bat erronka horien ez, titularrak edo mandizki guzu, ziurrenik ez da honeko programa baukazue eskutan ez, aurrera begira jarrita, hori herritarrei zabaltzen ibiliko zarete orain ardatz hori esek errepikatzen dira bertan ere? Hori da. Azken finean Zarauztarren beharretaz galdetu diazu, gure ardatzak Zarauztarren behar hoiei lotuta joan behar dute ezinbestean, tala daude. Orduan, gure proposamen indartsuenetako batzuk dira etxebizitzaren inguruan, beste bat kultura inguruan ere bai, ingurumenaren inguruan, mugikortasunaren inguruan, esan lehen lau hiek aipatu ditut, dira beste arlo batzuk ere proposamenak dituztenak noski ez, baina, gero aurrerago sakonduko ditugunak nahi badezu. Bai ez, horietan sartuta justu ez, esaterako ez dakit mugikortasunari helduta hor baukazue gaztazkaren bat edo beste ez, agian bidegorriekin badena, proposamena jarri duzu ez, zer da gertatu dena ez, herritarren bizikleta bidezko mugikortasun horrekin. Ikuste duguna da bidegorri eta bizikleta sarea Zarautzen atzerakako joera bat edukidula azken urte hauetan, azken 8 urte hauetan, eta iruditzen zaigu oso garrantzitsua dela horrei aurre egitea, ez? Gero gertatu da baita ere trenbidearen bikoizketaren ondorioz lan oso luze batzuk egon direla, oraindik martxan daudela eta horren ondorioz Zarauzko ardatz oso garrantzitsua zen bidegorri bat itxi egin dela, itxita dago oraindik, eta salatu izan duguna da horri ez zaiola konponbiderik eman, ez da hilabete bateko obra bat, hilabete askotako obra izaten ari da, eta horregatik pentsatzen dugu eman bertzitzaiola beste irtenbide bat, izan balitz kotxeaentzako bidea itxitzezun obra bat seguru aurkituko lioketela, ez? Baina, gu orokorrean gaude kezkatuta bidegorri eta bizikleta bideen saren atzerako joera honekin, Zarautzen iruditzen zaigu eredugarri izan beharko lukela bizikletantzako azpiegituretan, ze Zarautzen ohitura handia dago, oso errotuta dago bizikleta erabiltzea, baita ere fisikoki asko laguntzen du horretarako ez, baina ohitura handia dago eta horregatik iruditzen zaigu garrantzitsua dela bizikletan ibiltzeko eroso eta seguru izan behar duen herri badala ez, eta horregatik gure proposamena. Bai ez, baina Zarauztorra dugu justu udaler nahiko luzea eta zabala ez, aritzeko beraz horrek badu importantzia eta justu ez, obrak, trenbidea ez, aipatu zula horre badugu justu ez, trenbidea lurperatzearen aldeko plataforma bat ez, hainbat eskari eginez udalerrian horri, nola heltzen dizu, zein da horre sortatu den arazoa udalerrian? Aspalditik handaukagun erronka bat edo amets bat da Zarautzek bitan banatzen duen trenbide hori lurperatzearena ez. Eta orduan, azkeneko urte honetan, azken urte hauetan legegintzaldi honetan plataforma bat sortu da, trenbidearen bikoizketaren ondorioz, mugimenduak sortu dianean, plataforma bat sortu zen lurperatzearen aldeko plataforma izena duena, ez? Iritsi gera Zarauzko alderdi ezberdinak eta plataformakoak akordio batetara, nun esaten dugun lanketa horretan hasiko gerala serio, gu 2015an EH Bildu lan egin zuen horretan, 8 urtean geldirik egon den lan bada, eta guk benetan sinisten dugu, Zarautz bitan banatzen duen trenbide hori, eta hainbat jenderi arazoak sortzen dizkion trenbide hori irtenbidea lurperatzea dela, eta horregatik zen 4 urte hauetan proposatzen duguna da, berriro gaiari heldu, eta dagokion erakundeekin lanean aritzea hori lortu arte bai. Bai ez, baina honek badu zerikusi handiarez, hiri ereduarekin berarekin ez, eta justu Zarautzera begira bai, eta zuk obrak eta horrak aipatu dituzula justu hor etxe bizitzekin, eta etxe bizitzaren boom horiek ez, oso ondo pairatu izan dituzue bertan, justu ez, azken hilabeteotan ez dan etxe bizitza legea dela, ez dakit zer dela, badago ez etxe bizitzaren gainean, foku handia, konta iguzu itziar Zarautzen zer den bizi duzuena ez, etxe bizitzaren aferarekin, eta irten bide proposatu daitezke, zein bide jorratu daitezkeen? Etxe bizitza oinarrizko eskubide badan arren Zarautzen, desde luego, ez da eskubide hori bermatzen inolaz ere ez. Iruditzen zaigu konponbidea ez dela bakarrik etxe bizitza berriak eraikitzarekin etorriko, eta horregatik proposatzen dugu plan oso bat horren inguruan ez. Etxe bizitzak eraiki dira azken urteotan Zarautzen, hori begibistan dago, baina oraindik ere herritar askorentzat ezinezkoa da etxe bizitza bat erosteko eta ez alokairuan
lortzea, ez? Ez da babestuak tokatzen bazaizkizu ere, ez? Presioak oso altuak dira. Orduan, gertatzen ari dena da, egin diren zozketetan ere jendeak atzera bota behar izatea behin baino gehiotan, ez da euskalako baldintzak horrei aurre egiteko, ez? Imaginatu zaiteia etxe bizitza librean. Horregatik guk etxe bizitzak eraikitzeaz gain, horiek nolakoak izan behar duten hor jartzen dugu fokua, iruditzen zaigu alokairuzko etxe bizitzari eman behar zaiola garrantzia. Horretaz gain baita ere etxe bizitza behatoki bat proposatzen dugu sortzea, non pixka bat etxe bizitza politikak dinamizatuko lituzken eta marraztuko luken, nola izan beharko luken orokorrean. Eta gero zuk aipatu duzun, orain dela gutxi onartu den etxe bizitzaren legea daukagu baita ere, garbi ikusten dugu eremu saturatu izendatu beharko genukela Zarautz, egingo dugula, eta horrek eskuratu jarriko dizkigula tresna batzuk pauso gehiago eta lan gehiago egiteko sentido horretan. Baina hau ere bat hor lotuta turismoarekin ez Donostiaren alboan dugu Zarautz gainera, ez, hondartza eder batekin, eta, bueno, ez, badakigu zer nolako jende jarioa izaten den bertan, zelan erreparatzen diozue turismoari? Bueno, etxe bizitzaren gaia lotura dauka, ez, eta ez da erresa noski horrek eragin handia daukalako. Azteko etxe bizitza turistikoen eta apartamentu turistikoen baimenak etengo ditugu, eta horiek arautzeko, ez? Eta beldurgarria da, azken bolaran, zenbat apartamentu turistiko irekitzen ari diren Zarautzen, ez? Beldurra ematen du gertatzen ari denak horregatik, momentu zeten egingo genuke, eta arautu, ikusi, aber nola egin daiteken. Eta turismo orokorrean, sektore garrantzitsuenetakoa da Zarautzen, eta gainera, eguandik azten ari dan sektore bat da, ez? Beraz, guk ikuste dugu Zarautzen turismo jasangarri bat sustatzea dela ezinbestekoa, nahi balin badeu bai turistentzat egokia atsegina izatea, baina baita ere zarauztarrentzat bizigarria izatea, ez? Izaten jarraitzia. Horregatik bisitariak zaintzeaz gain, herritarrak ere zaintzen dituen turismo bat bultzatu behar dugula uste, oreka bat bilatu behar dela, ez? Batzuren eta bestearen asebetetzean, eta zarauztarrak itoko ez dituen turismo bat landu behar dugula, gure iritziz kantitatea baino kalitateari begiratzen dion turismo bat izan behar duela. Eta tira ez, horretaz aparte Amalur Parkean ere baukazue fokua jarrita ez, hause ere bizi berritzeko asmoaz, konta iguzu gehiago. Bai, bueno, legegintzaldi honetan erositu Zarauzko udalak Santa Clarako komentua. Santa Clara komentua Zarautzen erdigunean kokatuta dago, oso ondo kokatuta. Eta orduan, erosketa horrek irekitze dizkigu aukerak eraikinarekin berarekin ere bai, kulturarako aurre ikusten den eraikina da, baina baita ere inguruan lur sail handi badauka, garai batian mojen baratzak ziana, eta horrek ere aukera handiak irekitze dituzkigu, ez? Dana dakigu, eta azken bolaran aldaketa klimatikoarekin, eta gero eta gehiago entzuten ari gara nola ze garrantzitsua da berdeguneak eukitzea hiriguneetan, eta Zarauz da herri bat, azkeneko urtean, desentetan, natura erdigunean asko galdu duena garai batean, erreka, baratzak eta natura basatia bazegoen herrian bertan, baina gaur egun Zarauzko ehuneko handi bat ja urbanizatua dago, daukagu natura ederra, inguruan, itsasoa daukagulako eta mendiak ere bai, baina herrian bertan oso gutxi dago. Horregatik guk aukera handi bat bezala ikusten dugu, ez? Zarauzko birika bat izango litzateken berdegune zabal, bigun, zuaitza handiez horritutakoa eta zarauztarrei bertatik bertara naturaz gozatzeko aukera emango liokeen parke bat izateko. Ez eta hor tarteka Santa Clara bera aipatu duzu, ez? Hemen kultur arlora begirako proiektua proposatu duzu, ez? Zer du faltan, ez? Zarautzek kulturaren arlotik. Bueno, gauza asko falta ditu Zarautzek, garrigarria da, baina Zarautze azken boladan gehiago mugitu da, baina dan herria izateko kultur baliabidetan nahiko justu dagoen herri bada, ez? Eta pertsonak eta euren ongizatean kulturak daukan eragina ukaezina dela badakigu, eta horregatikan hor eragin behar degula irutzegu, eta Santa Clarako eraikin hori kulturaz gozatzeaz gain, emanaldiak emateaz gain, kultura dinamizatuko duen, sustatuko duen, sorkuntzarako izango den gune espazio bizi bat eta estimulagarri bat nahiko genuke izatia Santa Clara.
aurre ikusten dugu gune desberdinak izango ditula eta erabilerak ere desberdinak, ikusten dugu emanaldiak egiteko tokiak izan ditzakela, aukerak emate ditu kanpoan oholtza egiteko, Elisa badauka emanaldiak egiteko aukera daukana, baita ere ikulu bat iruditzen zaiguna hor pixkat kafeantzoki moduko espazio bat jartzeko egokia dana, erakustokiantzako tokia ere egongo litzateke, eta gero garrantzia handia emateigu guk arte biziak izena eman diogun espazio batzuk, batez ere Zarauzko sortzaileek ez daukatelako sormenerako eta lanerako gunerik momentu honetan, eta hori izango litzateke guretzako ezinbesteko horretik izen bezala erabiltzen dugu momentu honetan Santa Clara Kultur Faktoria, iruditzen zaigula sortzeko loku bat izan berko lukelako. Eta, hala ere, udalian bagina, gobernuan bagina, prozesu parte-hartzaile bat jarriko genuke, gure proposamena findu eta gehiago definitzeko. Beraz, parte hartza oinarrian jarrita aipatzen dituzunez, utxune horiei erantzuteko badaude aukerak, ez? Eta ero justu, azken urteetan bereziki eta pandemiatik ona ere, osasunarekin, zaintzarekin lotuta, ez? Herritarrak badaude berariaz kezkatuta, eta ez hor bai badago aukera behintzat ez udalerrietatik zaintzara begira esaterako, ez? Lan ezberdinak martxan jartzeko, ez? Nola erreperatzen duzue horri? Gustatuko litzaiduke zaintzen duen herri bat izatea Zarauz noski, ez? Herri bat izateaz gain komunitate bat osatzen duen herri bat izatea. Eta horretarako iruditzen zaigu ezinbestekoa dela diagnostiko bat egitea, zaintza duinduko duena eta zaintzari erreparatuko dion diagnostiko bat egiteko dago Zarautzen oraindikan. Beraz, proposatzen dugu hori egitea lehendabizi eta ondoren plangintza bat egingo genuke horri begira. Gauza zehatzago batea sartuta, Kortazar da eremu bat, 3. adineko zerbitzu bat jartzeko aurre ikusuta dagona Diputazioarekin, Kortazarreko zentro horretarako komunitatearekin lotura handia edukiko lukeen eta zaintza komunitarioa ereduari begirako proposamen bat lantzeko asmoa daukagu. Eta horretaz aparte ez dituzuen beste proiektu horiekin ez, bukatze aldera, kulturrez parkatu kirole arloarekin lotuta ere ez, eman dizkiozue buelta batzu zerren behar dena, euskararen arlotik ere horrez, gizarte arloak barnebiltzen dituen gai horietatik ez, zer azpimarratzeko. Gai horiek ere oso garrantzitsua dira noski. Adibidez kirolean, Zarautz oso herri kirolzalia da, kirola asko egiten den herri bada, eta kirol jarduera ezberdinak egiten dira, batzuk dira jende gehiok egite dituna eta beste batzuk gutxiago, garrantzia handia eman nahi diogu aniztasun horri, gehien praktikatzen diren kirola erantzuteaz gain, baita ere gutxiago praktikatzen diren horiek ere aukerak irekitzearena. Guztiak behar dituzte azpiegiturak, eta nahiko justu da Zarautz alde horretatik, hor proposatzen dugu hegoalde da garatu gabeko espazio bada hor eroski handia da hona, atzea alde horretan da hona, hor beste kirol gune bat irekitzea, adibidez padeleko pistak, askotan Zarautzen ez dago, eta herritarrek eskatze dituen padel pista horiek jartzeko, adibide bat da. Eta euskarari dagokionez, herri euskalduna da Zarautz, askotan entzute dugu hori, baina gu euskararen bilakaraekin alare kezkatuta gaude. Eta iruditzen zaigu, orain egiten dena baino gehiago egin behar dela sentido horretan, ez? Ez dakit, euskalduntzaren erronka askotan hezkuntzari egotzi zaion gauza bat izan da, eta iruditzen zaigu herriak beak ere erronka horri heldu behar diola seriotasunez. Eskoletan egin izan den bezala hizkuntz proiektu bat garatu daitekela herrietan, ez? Eta proiektu horrekin apustu bat egin, ilusio bat sortu, eta azken finean euskararen herri hezitzaile bat sortzeko asmoa daukagu bai. Tira ez, aipatu ditugu batzuk, esan duzu ez, hasieran nola hainbeste proposamen ere baitu zuen orain ez, badira egunak kanpaina ez, bada alako proiektuak jendeari azaltzekoak, eta tira ez, alde batetik eta bestetik biltzekoa, herritarrekin batu, nora izara bizitzen ez, aste hau eta datorrenari begira ere? Nik ilusio handia sumatzen du dagoela inguruan, eta horren noski banei ere ilusioa transmititzen dit ez, zerbaiten seinale dela iruditzen zait, nahi iruditzen zait gure etxeko lanak ondo eginda iritsi gehala hauteskunde kanpaina honetara.
ikusi ditugula zarautzaren beharrak zeintzuk dian, identifikatu ditugula zeintzuk dian utsuneak eta zeintzuk dian beharrak, programa ambiziotsu bat prestatu dugu, taldea zoragarria da, juntatu gean taldea, eta iruditzen zait horrek emaitza onak emango ditula ezinbestean, berez ilusioarekin. Bai, baina justu egia da ez, kanpainaren bueltan iragarria zen ez, baina nolabait bai lokaztutako kanpaina baten murgildu garela ez, ustekabean ala ez, eta justu ez, Gipuzkoan aukera ezberdinak badira mahai gainean ez, Zarautz kasu edo eta Aldundia bera, nola erreparatzen diozue horri ez, nola izarete bizitzen alako ez dakit ez mamuen aldi hau? Bueno, ez dakit, beste alderdi batzuk iraganari begira balin badaude, beraiek ikusiko dute zergatik handan ez, gure kasua mintzat, 2013an kokatuta gaude eta etorkizunari begira, iruditzen zaigu badaukagu programa bat, atzera begira balin badaude izango da, agian beraiek ez daukatelako, Bildu badauka, beraz, gu aurrea begira eta ilusioarekin gaude. Bai ez, horrekin lotuta gian ere badago nola ez ikusi duguzuen sareetan, esaterako PSE eta EAJ ez, Zarautzen bueltako eztabaidara batu ez izateak zer usten du horrek agerian? Bueno, nik ez dakite arrazoia zehazki zein dan, baina desde logo iruditzen zait ez dula oso ondo hitz egiten Zarauzko bi alderdiek herritarren aurrean inguru batean eztabaidatzeko prest ez egotiak, ez? PSE esan dezu, baina Elkarrekin Ekuo Berdeak, Podemos Ekuo Berdeak izena. Ekuo Berdeak dira ezezkoa esan dutenak, ez? Harrituta batez ere hoietako bat EAJ alkatetzan dagoen alderdia danean, harrigarria iruditzen zait, ez dakit beldurra daukaten, edo zer dan gertatzen dena, herritarren aurrean eztabaidatzeko gai ez baldin badia, desde luego gure eredua ez da. Guk iruditzen zaigu herritarrekin eta herritarrentzat gobernatu behar dela, eta orduan aurreneko pausua herritarren aurrean gure proposamenak azaltzia, gure proposamenak eztabaidatzia gainentzeko alderdiekin, ezinbesteko iruditzen zaigu, baina kasu honetan ez da posible izan, zeren elkarrekin Podemos Ekuo Berdeak, naztu iten ez beti zena, Podemos Ekuo Berdeak eta EAJak ezezkoa eman dute, eta ondorioz azkenean bertan bera galditu da, baina ez da hori bakarrikan, ze gero elkarrizketa digitalak ere hitzak proposatu dizkigu, eta ni bakarrikan esan dut baiezkoa, elkarrizketa digital hauetan herritarrek galderak helarazteko aukera daukate, gero hautagaiek erantzuteko, modu digitalean, uste dut egun batean bertaratuta, eta beste 3 alderdiek ezezkoa esan dute, beraz, herritarrek galdetzeko edo herritarrekin interaktuatzeko duten aukera horiei ezetzaten ari dira. Gero kuriosoa da, baina badago aukera bat baiezkoa esan dutena eta Laurok elkartuko garena, eta da bihar, Kadena Serren gaztelerazko kateari, 3 baitz izan diote, beraz ni ere joango naiz eta Laurak han elkartuko gara, baina momentu bakarra izango da hori gertatuko dana, bestetan ez izan duelako bai. Ez, aipatu dituzunak, bai uste ditu agerian ez, talako gertakariak, eta tira ez, nola ere ez, honek ere aipatu duzunak ere maigainean uzten du nola Gipuzkoan aldaketa handiak ez, gerta daitezkela zelako ekarpena egin diezaioke Zarautzek horri. Bueno, hasteko esan behar da sekulako hautagaia daukagula Gipuzkoan, Maialen Iriarte, esan behar da niretzako izan dela erreferente bat, politika iteko moduan, eta, uste dut Gipuzkoar askoak ulertuko dutela hori, eta Zarautzen, gure ekarpena egiten ari garela eta egingo dugula, eta Gipuzkoarrek ulertuko dutela, Zarauztarrek ulertuko dutela, eta Gipuzkoan lagunduko duela, Maialanen egiteko moduak, eta niretzat referente izan dian horiek, martxan jartzeko aukerak irekiko dizkigutela, bintzat, esperantza hori dakau, edo itxaropen hori dakau. Beraz, aukera historiko baten aurrean ere ez aurkitzen gara? Historikoa ez dakit igual hori asko esatia da, ez nik uste dut urrengo hamarkadetan ere EH Bilduk daukan goraka joera horretan jarraituko duela, eta beste hauteskunde batzutan ere Gipuzkoan gobernatzeko aukerak izango ditugula, baina bai, ikusten dena da, oraingo honetan mintzat aukerak baditugula eta baliatuko ditugula uste dut. Ondo bada zorte hon, ibilbide ez, ireki daiteken ibilbide berri honetan mila eskerra gurekin izatearen zehar. Eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara, laster arte. Haupa, gutatxez gara, Paperezko Tigrea abestia entzutera gonbidatzen zaituztegu 11 telebistan. Musikaz bizi saioan.
Gero ta izerdipean astiro erortzen Utzuli sartikoan Ez garen borarik Ez eta gazorik Inoiz ez da bilatuta Ez da galbiderik Ordu bata pasata heldu zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen ditut Albo Banatan, Alaitz Arrandoña eta Fermi Rubiralta, ondo etorri. Eta tira, ezer baino lehen, LGTBI fobiaren aurkako eguna dugu gaurkoa, beraz horri helduko diogu, izan ere ikuspegik 2022ko Arabako datuak kaleratu zituen atzo iluntzean, ikusiko ditugu eta helduko diogu gaiari. Ikusgune Gasteizko LGTBI fobiaren aurkako behatokiak eta Gasteizko udalak 2022an eraso eta gertakarien txostena aurkeztu dute. 2022ko LGTBI fobiaren egoera Gasteizen txostenak Gasteizen kolektiboaren aurka izandako jarrerak aztertzen ditu. Guztira 16 gertaera izan ziren, salaketak telefonoz zein posta elektronikos egin ziren eta aurrez aurre ere jaso zituzten urtean zehar. 2021 urtearekin alderatuta, erregistratutako kasuak ia erdira jaitsi dira. Gehienak Gasteizen eman ziren, 12 hain zuzen ere, 2 Gorbeialdean, bat Lautadan eta beste bat kuadrilla batean. Aipatzekoa da, gertakari bat 4 aldiz errepikatu zela leku berean, pertsona beraren kontra eta erasotzaile berdintzuekin. Hala ere, 4 aldiz zenbatu beharrean, gertakari bakarra erregistratu du ikusgunek. 16 gertakarietatik 10 osagai homofobikoa dute, beste 5 osagai transfobikoa eta beste batek LGTBI fobikoa. Lehen aldiz bereizita aztertu dute gorroto diskurtsoa eta irania, eta izan dira gehien jasotako gertakari motak. Lekuari dagokionez, kasuetako 143 espazio publikoan izan dira. Azkenik ikusgunek balioan jarri du mugimendu feministak egindako lana Gasteizko jaietan. Kolektiboaren kontrako 16 gertaera jaso dituzte, eta hemen gehiengoa, horixe toki publikoetan bat nire ez dakit, premisa hau edo espero al genuen, edo... Nik imaginatzen dut infradenuntzia bat egongo dela, Osa, eraso matxistekin gertatzen den moduan eta hainbat erasoakekin gertatzen den moduan, segurazki datuak bikoiztu egingo ziren, benetaneko datuak eukin. Osa, nik uste dute badagoela meskonfiantza bat orokorrean sisteman, eta nik uste dute hori, denuntziak ez dira euneko benetan, bastakit, plazaratzen edo ez, nik uste du gertakari asko gehiago egongo direla. Ez askotan gertatzen da gero ez, toki pribatuetako leku pribatuan gelditzen dela. Ez dakigu benetan kasuak berez handitu direlako aspaldiko partez, edo da handitu dena salaketena izan dela, ez da. Interesgarri izango litzateke aztertzea benetan zein den benetako edo pisu gehien daukan arrazoia. Dena den ematen du, badagoela horren aurreko mugimenduen plazaratzearen kontrako beldurra edo gizartean, ez da? Beldurra edo defentsarako erantzun ulertezinak, ez da? Edo guk gutxienez, hori gutxienez kostatzen zaiguna ulertzea. Eta nik uste dut hori aztertzeko puntua oso importantea izango litzatekeela, seguru. Alakoekin azkenean, benetan ikusteko zer den, edo zeintzuk izaten ohi diren erroak, eta horretaz aparte bai, ikusgunek egin duena izan dara, aholku batzuk eman ditut, hortartean bai, fokua jartzen zuen batetik edabideetan, LGTBI kolektiboen inguruko zurrumurruak ez zabaltzari begira, eta gero ere ez, Osakidetzara begira joan dira, aholku horiek esanez, trans kolektiboen aholkuak aintzat hartzeko eskatzen.
Azkenean nik uste dute fokua erasotzaileen gainean jarri behar dela, ez? Osa nik uste dut, ze batzutan aholkua joaten dira biktimeari begira, ez? Eta ez erasotzailei begira, nik uste dut aholkuak izan beharren izan beharko ziren igual pedagogia gehiago eskoletan eta hainbat esparroetan funtzionarioak ere olako tailerrak eukitzea, nik uste dut bebaizen olako ez dakit nola esan, jarrera daukaten salaketa jartzerakoan edo ospitalera joaterakoan edo zeozer gertatu ostean zenolako erantzuna dagoen poliziaen gandik edo hori orokorrean hor daudenen gandik, nik uste hori landu beharko zala, ze batzuetan ez da egokiena, eta eraso masisteekin gauza bera gertatzen da, zenolako jarreraren aurrean salatu beharko da zure gertatutakoa edo, eta gero nik bai ikusten dut igual hori diskurtso homofoak edo transfoboka gehiago daudela, azken bola honetan Vox edo hauek edabidetan agertzen baldin badira, entzuten da gehiago eta azkenean ikusten dut hori poso bat uzten duela eta gainera bebai azken bola honetan egon garenez hori sexu aldaketaren legerari buruz hitz egiten, mai gainean jartzen denean gai bat, hor diskurtso ezberdinak entzuten dira eta batzuk igual ez ziren entzun behar, ze azken finean beti gelditzen da zeozer, beti barneratzen da zeozer. Bai, ez gainera, beste hainbat gairekin gertatzen den bezala zematiliza aipatzen dugun, zelako eskariak egiten diren herrian, kolektibo ezberdinek, eta gero horri ondo bidean behintzat, administrazioek, erakundeek, edabideek jarraitu beharko genituzke, baina askotan aldendu egiten dira. Nik uste dut erasotzaileak aztertu baino gehiago, nik aztertuko nuen erasotzaileen arrazoiak, ez da? Ze motatako arrazoiak daude hoien atzetik dudarik gabe, jarrera argi batzuk hoien alde badaudela, baina orokorrean nik gizartean, eta ez dut esaten jakina epeltzeko hartu behar diren neurriak, ezinbesteko neurriak, ez da? Baina orokorrean uste baino onartzen direla horrelako azken finean jarrera berria gizarte honetan gutxienez plazaratzearena, ez da? Eta orduan, kuriosoa da, lehen esan dudan bezala, horrelako nik uste dut oso defentsiboak daitezken, edo esan daitezken jarrera horiek. Eta gainera bortitzak, gainera espazio publikoetara ataratzen direla, eta gainera, zuk esan duzun bezala, bosgoragailua dutela zenbait gutxi, baina esparru konkretu batzuetan, ez da? Bai, ez behintzat, gaurko egunarekin ere, LGTBI-fobian aurkako egunarekin ere hainbat eta hainbat ekimen jasoko dira leku pila batean, hor jende lanean horri buelta emateko, edo behintzat ikusten dugu geroz eta ageriago beharra, beraz ikusiko dugu gaurko egunak ere zertarako ematen digun, eta honekin gaiztaldatuko dugu orain, tiraz, murgilduak bagaudelako hauteskunde kanpainan, titular gehienak ez hortik doak eguz, justu ez dakit ez, biharko ere deituta badago osakidetza greba, testuinguru honetan, ez da izaintzarekin lotuta ere ez, bai Bizkaian, Araban, Berginak badaude kalean protestan, ez nola izarete bizitzen, orain gitxi hasi den, eta aste hau badaroa, hurrengoa falta zaigu oraindik, baina tira ez, oraingoz nola izarete ikusten hauteskunde kanpaina? Gu hori Auzo Elkarteen Federazio bezala, bildu izan gara hainbat partiduekin, bakarrik EAJ-PNV-ek esan zigun zuela nahi, edo zuen gurekin gelditu nahi, edo dara, eta beste guztiekin egon gara, eta trasladatu ditugu Auzo Elkarteen jasotako beharrak, eta nik uste dut behintzak entzundak izan garela, eta orokorrean adierazpenak entzuterakoan gu trasladatutako hainbat ideia bai plazaratu egin dute, beraz horregatik apur bat pozik gaude, gero betiko beldurra, ez dakigu ea noraino beteko duten berei programetan agertzen diren gakoak, eta nik uste dut hori izango zen hurrengo erronka, ez, benetan mai gainean ipintzen dituzten ideiak, gero nola egin dezakegu bete behar izateko, bestela gelditzen dira bakarriko lan titularretan, eta ez dago atzean benetako nahia
betetzeko. Eta hortik aurrean nik uste dut apur bat pereza eta bakarrik dara mantzagu egun gutxi. Baina hortarteka programak aipatu dituzu, baina ez da telebistak eta barrak piztean, ez? Programen inguruko informazio askorik ez gabiltza aurkitzen orokorrean, ez? Gaiak dezentralizatuta daude guztiz. Hauteskunde garaiak gero eta gehiago ematen du hori herriko festetara agertzen denean hori antzerki talde bat, joteroa edo titiritero bat asaltzeko horrelako zera, hori alde batetik. Badauka ere eragin handia ikusteko zelan gero eta gehiago alternatiba guztien formak, batez ere zelofana eta aurkezteko moduan, gero eta berdinagoak direla, honek ematen du ere hori pantomima baten zera impactua jendearengan zoritxarrez, azken finean hori demokraziaren muinaren kontrako ideia dela, eta sortzen ditu Alaitzek esaten zuen harridura eta batez ere asperdura, ez da? Eta azken finean ez gara konturatzen edo eramaten gaituzte horretara, hori gaude teorian gutxienez epaitzeko edo erabakitzeko zen izango da aurrengo 4 urtetan gure udaletxeetan edo eta gure eskualdean nork bideratuko ditu gauza oso importante batzuetan politika osoa, ez da? Formei dagokionez, ni harritutan nago gero eta Estatu Batuetako formatuak daudela, ez? Oso personalistak, irudiak, maskotak, ni aurten nago apur bat flipatzen horrezegatik, ez? Nolako forma erabiltzen ari diren, eta gainera zuk aipatutakoa, ia antzekoak, kolore guztietako partiduek erabilitakoak. Bai, ez, bainera justu ez, horre diskurtsoetan sartuta asko eta asko kexatzen ez, maila politiko basuaz, ez, egia da justu hauteskunde kanpaina hasi baino lehen, ez, COVID-aren ariari tiraka Urkullu agertu zela, ez, Bildu kritikatzen, zerrendetan, ez, eta kokidoiak zeudelakoan, ez zeudelakoan, hor ziurtutako jendeari, ez, bereziki, fokua jartzen, oraindik ere, ez, bada eguna, gai hau mai gainean jarraitzen duenak, ez, hori apurat diskurtsoei begira, zer sortzen zaizue? Nik uste dut azken finean erabiltzen dute olako gaiak ez hitz egiteko benetazko edukinetaz. Nik uste dut gizarteok jakin beharko genituzken gauzak izan beharko ziren, zer egingo duzu esparru honetan, eta honetan are gehiago hitz egiten baldin badugu udala hauteskundetan, non jendea hitz egiten du beraien gauzetaz, baina oso gauza hurbilak direnetaz, ez? Eta nik uste dut ez daukala zentzu handirik PNV hori erabiltzea, nik uste dut argi dagoela, ez? Baina nik uste dut ez dela bakarrik hemen dauden hauteskundeei begira, baizik eta estatuan nola galdu duen bere botere maila bat, ez? Ze orain gauzak adosten baldin badituzte, PSOE, Podemos, Esquerra Republicana eta Bildu, bere botere hor galtzen da, ez? Nik ulertzen dut berak hori erabiltzea, baina niri garrantzi emango ni horieke hemengo gauzetaz, eta ez da bakarrik PNV-en jarrera, baizik eta komunikabideen jarrera, ez? Komunikabideetan asko hitz egin da horretaz, eta oso gutxiago programetan agertzen diren gauzetaz. Gainera egia da, ez, azkenean sartu garela kanpaina batean, ez hurrengo hauteskundeen, ez, kanpaina barruan, orduan horre, ziklo horietan apur bat ez agian galdu egin dira politikariak edo ez, eta egia da, aipatzen zenuenaren arira, Pedro Sánchez bera ere, ez, agertzen zela, apur bat titular hauetaz kexatzen, PP-rengan jarrita fokoa kasu honetan, ez berari ere kalte egiten baitio. Formetaz jarraitzen badugu hitz egiten, suposatzen dut gero izango dugula aukera esparruaren banaketa zelan aztertzen den zer dago jokoan eta horrelako gauzetan, nik uste dut nik erabiliko nuke definitzeko hau zirko bat da. Formak eta batez ere
formatoa nolabait. Posiblea izatea adibidez, Ayuso Andrea, Bilboko zerrendetan azkena izatea, eta bitartean Madrilen aurkeztu ahal izatea bere burua izateko komunitateko buruzagia, niri iruditzen zait, gutxienez, kontraesana, zentzudunaren kontrako jarrera, eta gainera, zirkoaren irudia areagotzeko gauzarik importantena. Eta honekin, ez dut esan nahi, berez Ayuso zirkon agertzen diren pertsonetako bat dela agian ere, baina hori kanpo, ez mintzeagatik. Baina honek ja esaten du, zelan guk 4 urtean behin daukagu demokrazia erabiltzeko forma bakarra, papertxo bat, eta honekin txeke zuria ematen dugunean, eta gainera formatu horrekin, honek soilik erakusten digu zemotatako demokrazia dugun, eta zergatik jendea erabili beharrean bere gauzak aurrera eramateko edo defendatzeko, gero eta aldendutagoa dagoela demokrazia ez parte hartzaile horretan. Horrekin lotuta ere badago ez, jendeak hauteskunde hauetan duen beldur handienetariko bat badela abstentzioa bera, ez? Zer sentsazio sortzen dizue zuei, ez? Abstentzioa jendeak egia da ez, aipatu izaten dela asko, bagian lehi handiagoa dagoen lekuetan, jendea gehiago mobilizatzen dela bozka ematera, hala ere, eta ikusitugu alderdiak ez, jendeari eskatzen mobilizatzeko maiatzaren 28an. Nik uste dut jendea nekatuta dagoela alde batetik, nik uste dut formatua bertan bera gelditu beharko dela, 4 urtean behin bozkatzea ez da parte hartzea hori politikoki, aktiboki, are gutxiago Bilbo batean, osasun hiriburuetan eta batez ere udaletan, gu auzo elkarte moduan, auzo elkarte federazio moduan, egon garen bilduta partiduekin eskatu duguna da parte hartze hori gehitzea, hemen Bilbon deszentralizatuta dago, dauz hori barrutietako kontseiluak, ez? Baina hor hartzen diren erabakiak ez dira, ez dakit nola esaten den, lotesleak edo, oza, dinot, batzutan erabakitzen da gauza bat, baina gero Bilbora heltzerakoan ez da zertarako balio, paritate kriterioa ez da betetzen, eta agente oso potenteak auzoetan ez daukate bozkatzeko eskubidea, beraz gelditzen nahi udaletzeko plenoa izango balitzen moduan, baina hainbat auzoetan. Ikusi duguna bebai izan da, azken bolada honetan, hainbat prozesu partizipatiboak moduan saldu dituztenak, ez dute batzen hor botatako jendearen ideiak, eta jendeare gutxiago parte hartzen du. Ikusten duguna dagoela, jendea oso erreta olako prozesutan parte hartzeko, eta nik uste dut hauteskundeak azken finean da kopia bat, ez? Azken finean zu boska ematen duzu, ideia batzuk bultzatzeko, ze printzipioz boska izan barko litzateke edo nire uste apalean horrela izan barko litzateke programa bati, ez? Bultzada bat emateko, aurrera emateko, eta gero naiz eta zure partidua irabazi, hori ez da kontutan hartzen boterean daudenean, edo. Orduan nik uste dut jendea erretzen dala bebai horrezegatik. Osa dinot, ez dago benetako parte hartzea, eta hori ez bada aldatzen jendea gero eta gutxiago bozkatu egingo du. Osa, azken finean, bozkatzera joaten direna, joaten gareno, ja da militantzia puntu batekin, osa, ja da, ez dakit nola esan, ez da eskubidea delako eta egin behar dugulako, osa, jendea iaia paso egiten du eta zu esfortzu bat egin beharko duzu benetan sinesteko hau balio izango duen edo balio bat eukiko duen, ala ez, baina, klaro, gero eta gehiago ikusten baldin badugu gure iritziak ez direla heltzen heldu behar diren lekura, eta nago esaten hori prozesu partizipatibo guztietan edo zentro zibikoetan gertatzen direnak edo seguritateari buruzko foroetan edo tailerretan, gure iritzia ez bada kontutan hartzen jendea parte hartuko du gutxiago. Orduan, nik uste dut, beldur horri buelta emateko partiduek egin beharko zutena zen betetzea benetan programetan eramaten dituzten gauzak. Eta programak egiterakoan jendearen beharrak eramatea eta hori lortzeko jendearekin bildu beharko dira. Eta ez dakit, igual gehiagin egiten ari naiz, baina ez benetan ikusten dut bai arriskutza dagoela, baina ez daudela pres horri buelta emateko. Bakarrik esaten dutena da,
joan boskatzera, edo joan boskatzera ni neu, claro, eta gero ikusiko duzue. Eta trampatia da, adibidez. Zergatik komunikabideetan, aurreko hauteskundetan, boto gehien atarat dituztenek izan behar dute denbora behiago besteak baino. Edo sor daiteken edozein aldarrikapena, edozein alternatiba politikoa, edozein alderdia ez du izan beharko denbora berdina eta aukera berdinak besteak duten beste. Hori alde batetik. Gero bat ditugu beste sukaldatzeko hasieran, bitartean eta ondorengoan, inkesten kontua. Inkestak ez dira egiten, denok dakigu, zera jakiteko jendeak zer pentsatzen duen, baizik eta hasteko prestatzen emaitza eta moldeatzeko jendearen pentsatzen duena. Eta are gehiago, maiatzaren 28an datu batzuk aztertuko dira ez benetako emaitzen arabera, baizik eta inkesten esaten omen zutenaren arabera. Hau da, bai, jaitsi egin da botoetan, baina ez inkesten teorian esaten zutenaren bezain beste. Beraz, bera apaltzeko erabiltzen dira eta erabiliko dira horren formula. Eta horrela jarrai dezakegu, zergatik benetako hauteskunde hauek ez dira benetan ez libreak, ez askeak eta ez berdinkideak. Nik horrekin guztiz ados, ez da bakarrik denbora komunikabideetan, baizik eta adibidez hori lehen behintzat zen diru kopurua egiteko buzoneoa, ez dakitzelan esaten den, ez? Propagandarako, orduan, klaro, ez duzu jolasten tresna berdinekin, ez? Orduan, horrek ere zehoz esan nahi duen, ez da? Nik eskatzen nau, ez? Azken finean badauz partidu batzuk, igual zehoz zer daukate esateko, baina inork ez du entzungo. Gainera, lehen gora aipatzen genuenez, gizarteak berak baditu erronka potoloak, ez, aurre egiteko, eta horixe da gian jendazko faltan botatzen ari dena, ez, hautagaien ahoetatik, justu gaurkoan egokitzen zaigu solasaldian erreparatzea Bizkaiko hautagaiei, ez, Hamaika telebistak elkarrizketa ezberdinak egin ditu, eta gaika kokatu ditu bakorte ezberdinak, hemen bai aipatzea, ez, alderdi guztiei egin zaiela gonbitea, kasu honetan, ez, EAJak esan du, nola da, edabide batzuk kanpo uztea erabaki dutela, horietako bat hau da, beraz ez daukagu euren korterik Bizkaiko kasuan, eta baita ere ez, beste batzuek, lehenbiziko hautagaia jarri beharra, zerrendakideak jarri dituzte, izan euskera arrazoiagatik edo disponibilitate agatik, beraz, gaiei erreparatuta ez, besteak agian hasieran ez, grebe zaritu garela, eta justu orain gizarte arloan ez, hainbat langile grebetan daudela ez, zaintzaren aferari helduko diogu, ikuste ezagun lehenengo zer uste duten ez, hautagaiek zaintzaren aferaren bueltan? Guk zaintza sistema goitik bera aldatu nahi dugu. Sozialistok zaintza eredu berri baten alde apustua egiten dugu. Gizakidetza sortzea. Osasun arretarako osakidetza dugun bezala, gizarte zerbitzu publiko sistema bat sortu nahi dugu Euskadin. Eta badakigu hau zaila dela, eta Eusko Jaurlaritzaren eskumenak daudela bitartean, foru aldundien eskumenak, udalen eskumenak, baina luzerako bide horretan aurrera egin nahi dugu. Gure ustez zaintzaren sistemaren berrikusketa eta erreforma hurrengo urteetan dugun erronkarik nagusienetako bat da. Funtsezkoa da onartzea zaintza sistema publiko bat egon behar dela. Ze orain arte Bizkaiko foru aldundiak bultzatu duena izan da zaintzaren privatizazioa eta familiarizazioa. Hau da, norberari tokatzen zaio aurre egitea daukan arazoari eta instituzioek bere papera bete behar dutenean delegatzen dute, privatizatzen dute zerbitzua beste enpresa batzuetan, askotan, instituzio horiek kudeatzen duten alderdietatik urrunegi ez dauden enpresa batzuen eskutan jartzen da zerbitzua. Eta ze gertatzen da privatizazioa sartzen denean zerbitzu publiko baten atetik, leihotik ateratzen direla alde batetik zerbitzu beraren kalitatea eta beste aldetik langileen lan baldintzak. Zergatik dirua egin nahi dutelako eta enpresa pribatu lortzen duen etekin hori
kentzen du zerbitzutik eta langileen lan baldintzetatik. Beraz, gu pentsatzen duguna da, asumitu eta proklamatu behar dugula eskubide universal bezala zainduak izatearena. Zaintzak ez dira norberaren edo familien arazo bat, baizik gizartearen erronka bat eta instituzioek bertebratu behar dute gizarteak behar hoiei ematen dion erantzuna. Zaten dugu zaintza sistema indartzeko publikoa defendatu behar dugu. Zaintza sistema publikoa izan behar da. Azkenean adierazten duena, publikotasuna lortzea izango zen lan baldintzako betzea, emakumeen lan baldintzako betzea, jakin behar dugu zaintza sistema orokorrean emakumeak egiten dute lan. Tira ez, besteak beste bai, adoz guztiak ez aldaketak behar direlako horretan, ez, badirudi behintzat azken urteetako salaketek eta baita mugimendu feministak indako deialdiek iritsi egin direla politikarien diskurtsoetara. Baina, zoritxarrez, hori da gertatu behar dena jendea, instituzioek edo arduratzeko, ez? Azken finean, nik uste du zaintzarloan, zegoen egoera, hainbat aldiz, mai gainean ipini dituzte batez ere langileek, baina ez nago esaten pasaren urtean edo aurrekoan baizik eta daramatxatelaia urteak eta urteak salatzen, eta betiko kontua ez, gizartea doa aurrera eta gero instituzioak eta beranduago heltzen dira. Beranduegi, hori ikusiko du. Eta gero, beste arlotik hori, ea kontutan eukiko duten, benetan, hori mugimendu feministak eta hor, bai pazienteak bera edo jendea zainduta dagoenek esan beharko dutena, eta bai zaindariek esaten dutena, olako lege berri bat edo arautegi berri bat egiteko dena den, ikusten dugu, gaiak maila gainean ipintzen dituztenak dira, batez ere hori grebara joaten direnak eta hainbat mobilizazioak egiten dituztenek. Ez bainera, egia da justu zaintzarekin lotuta, ez, Eusko Jaurlaritzatik ere, ez, iritsi izan dira pendiente duten gai bezala, ikusi ditugu titularrak, hor badan hork eskatzen duen, ez, euskal lege bat, ez da ginola erreparatzen diezuen alakoi? Zaintzarena, osakidetzaren kontua eta hezkuntzarekin batera funtsezkoak dira, sistema publikoaren ardatzak segurazki beste batzuekin batera, ez da? Baina horiek hirurak segurazki importanteenak edo gehien erabiltzen dituguna gure bizitzan zehar. Niri grazia handia egiten dit, sentitzen dut esatearren, PSOE edo alderdi sozialistaren jarrera. Beraiek dira makulua, izan dira makuluak instituzio gehienetan PNV-ren politikarekin, beraz, ez dut ulertzen zeran eskaini edo eskatu edo esan dezaketen egingo dutela hemendik aurrera, eta orain arte, beraiei esker egin daiteke Bizkaian eta ez dezagun esan beste lurraldetan edo beste instituzioetan, EAen gutxienez PNVek aurrera eramaten duen zera politika. Nik ez dut ulertzen gero eskerti hartzat gero aurkeztu dezakete beraien burua. Hala edo nola, EAJ nolabait konsekuentea da bere hildo konservadorea jarraituz, hori jendea jakin beharko zuen, eta nik suposatzen dut, kontzientea dela, zein da alderdi bakoitzaren jarrera ideologikoa, ja kontrolatzen ez badu hautesleak zein den hori, gaizki gabiltza, egia esan, gaizki gabiltza da. Baina, alderdi sozialista orain arte izan da politika konkretu batzuen makuloi ezinbestekoa, eta alegatzen denean horrelako kanpainako garaia esateko egingo dutela ez dakizerko esaten dutenaren kontrakoa. Guztiek kontradizioak dituzte, jakina. Baina niri hori harrigarria egiten didala. Ja ez dezagun esan beste gauzetan, ez da? Eta orduan, zaintzaren produktua da neoliberalismoaren zera ondorio argi eta garbi. Garai baten askoz negozio handia suposatzen zuen hezkuntzak, orain badago negozio egiteko nitxoa, area handiagoa, zaintza arazoarekin. Eta orduan, negozio egiteko badago perspektiba argi batzuk. Eta instituzioak hori nolabait
bideratu beharrean eskaltetzeko hautesleak egiten duena da bide ematea externalizazioen bitartez, hau da privatizazioen bitartez. Pena bat da EAJaren politika ez azaltzea ala edo nola, baina bueno, kanpainan esan daitekenez gauza bat eta gero egian egiten denez nahi dutena, gero hori da beste gauza bat da. Nik ezin dut salatu gezurti bezala kanpainan zehar prometitzen dena eta gero ez betetzeko, ze teorian hori da, zuk propaganda bat, saldu nahi baldin baduzu kotxe bat, eta zuk zera propagandan jartzen duzuna egia ez bada, salatu dezakezue. Politikan esan ezik. Baina, bueno. Baina, nik uste dut, lehenengo eta behin, koherentzia eskatzea politikari da mirari bat eskatzea. Horrela izan barko zen, nik horregatik pentsatzen dut formatua bertan bera egon barko dela eta aldaketa bat egotea, baina guztiz estrukturalki. Beste era batean egiteko, hori bermatzeko haiek esaten dutena bete behar dutela. Gero esaten dugu kontratuetaz, baina batzutan esaten duguna. Nik gogoratzen dute hasi zirenean bankuko zerbitzuak bertan bera usten, nik esaten nuen, nik kontratuetan jarri dut. Diru honengatik dekot eskubidea hau egiteko, eta zuek ez duzu zuen partea betetzen, beraz zergatik nik jarraitu behar dut zuekin edo jarraitu behar dut ordaintzen kopuru hau zuek ez baduzu zurena egiten. Ni kontratuarena batzutan behi erabiliko nuke, en plan de, goazen gauzak egitea, ez dakit nola esan, kontratu bat izango balitz moduan, eta horri ikusiko genuke, zer daukaten benetan, edo zer dagoen egiteko pres. Gero betiko gauzak, hemen esan ditugunak aspaldi, gauzak presaka egiten ari dira, hauteskundeak direla, eta zaintzarloan zeuzer ingotu, orain hasiko dira zeuzer prestatzen publikoa izateko, orain, presaka gabiltzanez eta hurrengo urte izango denez hauteskunde pila bat eukiko ditugunez ez dakit zein den egutegia, baina bata bestearen ondoan joango denez, segurazki hainbat gauza joango direla aurreratzen presaka. Aspalditik gabiltzala hemen hitz egiten, hainbat lege dauzela orain hasteko edo egiteko edo ateratzeko hezkuntza arloan eta hainbat arloetan. Eta gero azkenea zu komentatu duzuna. Hezkuntza, osasungintza, zerbitzu publikoak dira. Bertan bera gelditzen ari dira, edo murrizketa jasotzen ari dituztenak dira zerbitzu publikoak, eta zerbitzu publikoak eskubideak dira, eta hori da azkenean kolokan dagoena. Eta horregatik uste dut jendea atera behar dela alik eta lasterren kalera salatzera, baina gure eskubideak ukatzen ari direlako. Osasungintzan, zuk aipatu duzu, greba, bihar eta 19 ostiralean deituta dauz. Bihar konzentrazioak dauz hainbat auzoetan, osasun zentroen aurrean. Gaur bertan, etxe bizitzaren kontua dela eta Aldezarrean uste dut Maionako eskaileretan egongo da turistifikazioaren kontrako mobilizazio bat esanez, nola dauz hainbat auzo, hori etxe bizitza turistikoak beteta. Eta zenolako eragina daukaten, dinot, auzoko bizitza, ez da bakarrik alokairuen presioetan, baizik eta komertzio lokalean, espazio publikoaren okupazioan, nik uste dut benetan, hemen ukatzen ari direnak dira gure eskubideak eta ez gara konturatzen ari. Eta zuk esan duzu, edo aipatu duzu, nola jendearen igual, ez dakit nola esaten den, baina zenolako kultura aldaketa egon den, jende batzu ez dakit nor dagoen ze puntuan, ze kolorean dauden, ea zein den ezkertiarra zentrokoa. Nik uste dut kultura hori galtzen ari dela eta galtzen ari da nahita. Nahita esan nahi dut instituzioen partetik ez dagoelako benetan ez dakit formakuntza baten batea jendea jakiteko zer boskatzen ari garen. Hor beste etxe bizitza aipatu zu, justu gaur senatuan dira argi berdea ematekoak etxe bizitza legeari, hor ikusi beharko dugu, gero tokian toki nola aplikatzen den, Eusko Jaurlaritzan, lehenbiziko albistea agertu berritan, hor hasi ziren eztabaidak, galdetu diegu baitere etxe bizitzaren aferaz, zer erantzun duten. Uste dugu etxe bizitzaren kontua eskuetatik egin zaigula aspalditik. Jendea etxe bizitzat behar du bizitzeko bai ala bai, ez da negozio bat, ez da kapritxo bat, ez da autu bat, da beharra eta beharrak blindatu egin behar dira eta eskubideak bihurtu behar direla. Eta gainera, gure legeak, EAEko etxe bizitza legeak hala dio.
etxe bizitza eskubidea subjektiboa da, hau da, norberarena eta ukaezina da. Arazoa da, eskubideak aldarrikatzen direna, baina gero instituzioetatik ez direnean eskubide horien gauzapenen bermatzea, ez? Eta gu pentsatzen dugu norabide horretan urratsak eman behar direla. Madrilgo legeak emango digu aukera bat. Madrilgo legeak ez ditu euskal eskuduntzak inbaditzen. Hemen jarraituko dugu eskuduntzak izaten, oso importantea izango da, zonalde tensionatuen deklarazioaren bidez, alokaerak mugatu alizatea, eta hori nolabait esateko debekuaren bidez, edo presuen gorakadak debekuaren bidez, eta beste aldetik, fiskalitateen partetik, zaritzen alokaera bajuak merkatuan kokatzen dutenei, eta zigortzen bataz bestetik goitik aldetzen direnei. Bueno, afera honi aurre egiteko egin alduguna da parke publikoa, etxe bizitzaren parke publikoa handitzea, ez? Eta bai, alokairuari eta baita hipotekari ere muga bat jarri. Eta horretarako etxe bizitzaren legea, tresna asko ematen dizkigu hori egiteko. Orain EAJak dio inbazio kompetentziala dela, baina guk badakigu hori gezurra dela, bakarrik da bere aitzakia ez esateko, azkenean ez dela popularra ez esatea, ez duzula nahi etxe bizitza bermatzea, eta horretarako berakiek egin dutena da irukurrinak ataratzea eta esatea inbazio kompetentziala dagoela hemen, baina ez da egia. Badugu orain kongresuan etxe bizitzaren legea eztabaidatzen, eta guretzat oso lege garrantzitsua da, zeren aterki bat ematen digu beste erakundei aurrera egiteko. Hemen Euskadin badugu 2015-etik etxe bizitza lege bat onartuta, eta oso lege pioneroa izan zen gainera Espainia osoan. Orain, Espainiako legeak indar gehiago eta errekurtso gehiago ematen dizkigu alokairua sustatzeko, pisu ofizialak eta lurzoroa erreserbatzeko, eta eremu tentsionatuak deritzotenak kontrolatzeko. Eta hor badaude prezioak topatzeko neurriak, eta badaude zenbait neurri aztertu behar direnak. Ez hemen badugu etxe bizitzen kasuan norlako interesak oten diren justu ez ezinen baitan, eta horrek bai marka dezakela ez, alderdi bakoitzaren bueltako hitzak edo, eta gero ere azmarratzekoa bada ez, justu agian baudela alderdi batzuk hemen Madrilen gertatzen den hori, edo Madrilen egiten duten horri oso lotuta ez, hauteskunde hauetara begira. Nik esango nuke, hauteskunde hauetan seguru aski importantena egon daiteken jokoan izan daiteke zemento bai, zemento ez. Eta jakina honek suposatzen duenarekin edo honek dakarrenarekin, ez da? Azken finean, zemotatako bizi izateko eredua daukagun. Hemen izkutatu garren ereduak, bizi izateko ereduak daude atzean. Zuk nahi baldin baduzu eredu neoliberala, badituzu zure aukera politikoak. Zoritxarrez, honen kontrako zera politikak egia da, zaila da, garatzea, udal mailan edo eskualde mailan zaila da honi politika bat benetan aurrera eramatea, baina gauzak egin daitezke. Adibidez, zementos ez betetzeko gure mendiak, geratzen diren zera kaleak, eta bar, ez da. Eta hori funtsezkoa da, geroari begira, zemotatako bizikalitatea izango dugun orokorrean. Nik uste dute hori pandemia garaian nik uste dut argi gelditu zala, jendea joaten zala paseatzera berdegunera. Eta ze berdegune gitxi geneukala konturatu ginen, nik uste dut hori agerian gelditu zala, eta gero proiektuak egiterakoan zuk esaten duzuna, nik uste dut orokorrean, baldin badira proiektu parte hartzaileak, gizarteen iritzia, beti da, mesedez jarri zeuser berde. Osa, dinot, basurtoko ospitale edo zeraze berria egiterakoan, hauzo elkarteek eskatzen dutena da hori, ez jartzea zementoa, jartzea leku bat aproposa hori paseatzeko eta bere aizealde osasungarri bat eukitzeko. Nik uste dut hori garrantzitsua da, eta bai, politika batzuk ematen dute bide ona hartzen ari direla, baina gero aurreko egunean agertu zena, hori abalaren laguntzak daudera, eta, karo, zuke horrekin bultzatzen duzuna da negozio, bultzatzen duzuna da etxe bizitza gehiago eraikitzea.
Eta orokorrean hori da egiten ari dena, zenbat etxe bizitza proiektatuta dago Bilbo batean. Gero zerbitzuak dauz hor bizi diren jendeari beraien bizimodua aurrera emateko, lehenengo etxe bizitza eta gero ikusiko dugu zelan beteko ditugun haien beharrak, nik uste dut ez dago bat ere orekatuta. Horrean daukazu zure Bilboko zerrenda barruan eskaini duena Madrilerako, ez da, Lorontziak ipini eta jardinerak horrela ondituko lirateke berdegunean. Jardinerak dira berdeguneak, ni enteratu nintzenean flipatu egin nuen. Kontatzen dira. Zenbatzerakoan, zenbat berdegunea, baina jendea ez daki horre. Ez da gauza bat jende hau esango duela, bai. Eta Bilboko mendiko aldapak baita. Baita. Aipatzen duen zementu horrek guztia estaltzen duenean, aukera apur horrenla, abantaia bezala ikusten dituzten batzuek, eta justu egia da, etxe bizitzen afera lotuta ere batorla hiri handietan, turismoarekin, eta, justu Bilbo badugu horren erakusle argia, eta baita ere ez dakit justu udaletxe barean baduko gorratzera kontaketa turra iristera zain, ekitaldi handiek ere zartzen dute lekua horrez, ekosistema guzti horretan, eta halako gaitik ere galdetu diegu, ekitaldi handiei ez nola erreparatzen dieten eta horren eraginei. Makroekitaldiak, turismoa eta horrelako elementuak izan daitezkela ekonomiaren elementu osagarriak, baina batzuk uste dut plater nagusia bihurtu nahi dutela eta pastelek ginda bat eduki dezakete, baina zuk ezin zara elikatu gindekin bakarrik, ez? Enfokeari dagokionez, guk uste dugu gureari eutsi behar digula, gure ekonomia sendotu egin behar dugula eta ikuskizunak izan behar direla elementu osagarri bat, beti parametro batzuen baitan. Sustatzeko edo garatzeko egin behar duguna da gure kultura lokala sustatzea. Azkenean makro ekitaldi hauek egiten dutena da Bilbo eta Bizkaia eta Euskadi osoa turistifikatzea. Eta hori ondoriak baditu, azkenean etxe bizitza gora egiten du, gure komertzioa izten du, azkenean Bilbora etortzen bazara, Donostiara, Gasteizera joaten baldin bazara, komertzio lokala izten ari da, eta ikusten duzuna dana frankiziak. Berez guk ez gaude ekitaldi horien kontra, uste dugulako palanka edo traktore moduan balio dezaketela, baina zentsuzko oreka bat bilatu behar dela uste dugu. Turra edo BBK Live bezalako fenomenoak oso garrantzitsuak dira Bizkairentzat eta Bilborentzat, eta hori argi dago, baina bebai sustatu behar ditugu kultura ekimen herrikoak, hurbilagoak, iraunkorragoak, eta hemen bertan Bilbon ditugun Zorrozaurren La Terminal bezalakoa edo Txarkoagan Arrobia bezalakoa adibideak oso garrantzitsua direla, balio asko ematen diotela eremuari, hiriari, eta bide horretan aurrera egitea garrantzitsua da. Laitz asarren abaritu zaitut, ez hauek entzuten? Ni eske gai hau mintzen nau benetan. Nik beti hori olako eske berdin dit, aipatutakoak turra, eta badakit hemen dinot, jende oso salea da, eta ni barne, baina ez dut ikusten Bilbo batean, ez dut ikusten BBK Live. Azken feinean, olako makroebentoak etekinak gelditzen dira betiko eskuetan, inoiz ez dakigu nora joaten den dirua, gero ondorioak pairatzen ditugu gizarteok, eta hori nik uste dut onartezina da. Gero, ona etortzen direnak makroebentoak egitera zenolako lan baldintzetan dituzte haien langileak, hori nik uste dut askotan salatu egin dela, BBK Liveko langileak zenolako goeratan dauden, turrean segurazki izango da gauza bera, gainera ez da erabiltzen dute publikoa, haiek etekinak, enpresa pribatuak etekinak ateratzeko, da nik uste dut hori onartezina dela. Eta gero, beste alde batean, kultura edo aizialdiaz hitz egiten dugunean, gu hau, ni egia esan da, egon naiz auzotarroken urteak eta urteak, eta nik uste dut hau ezin duzula esan kultura dela. Nik uste dut kultura izan barko dela deszentralizatuta, egon barko da osatuta eta egindakoa auzoko jendeekin, horregatik eta auzjar baitzordeak, ez da auzjai batzordeak auzo ia guztietan, eta auzoetan egiten diren
jaiak eta kultura, hori bai dira erakargarriak, hor erreferenteak sortzen dira, auzo bakoitzak ditu bere erreferenteak auzoetako jendeaz, eta hor elkarbizitza lortzen da, eta arabai joaten dira gure gazteria eta gure umeak. Ni Arangoitikoa naiz, eta Arangoitiko jendea, inoiz ez da joan Arriagara ikustera Olentzero eta Mari Domingi. Eta Estorrozako jendea ez, gu gara auzoko biztanleok, eta nik uste dut kultura eta aisialdia eraman beharko dela auzoetara. Eta ez da eraman behar haiek nahi duten kultura, baizik eta benetan auzoetan sortutako kultura bultzatu behar dela diru laguntzaz. Eta diru laguntzak hitz egiten dugunean, jaiai dagokionez, beti da kopuru bera auzo guztientzat. Eta hori ez da ekitatiboa. Ze badauz auzo batzuk dituztela ekipamenduak, dauzkate, ez dakite, esenatokiak, dauz ur tomak, argitor, indarren tomak, eta beste batzuetan ez, hor ez dago, ezin duzu esan igualitarioa dela. Bai, igual diru kopurua da bera, baina batzuk behar dute gehiago eta beste batzuk gutxiago. Eta nik uste dut horretarako dauz, olako agenteak auzotarrok moduan edo Bilboko konpartzak moduan, benetan galdetzeko zer behar duen auzo bakoitzak. Bai ez, ikuspegi makro hori ez, nola implantatu egiten den, eta badiru besterik ez dagoela, eta ez da Bilboren kasuan ez, kasik ematen du eskerrak eman behar digula EJ-ari esaten duenean, zemat kostatu zaion turra ona ekartzea. Turistifikazioaren kalteak gaur egun behi bizten daude, esan nahi dut, ekar ditzagun adibideak. Venezian gertatzen dena edo Bartzelonan gertatzen denaren hori da guk daukagun hiriaren eredua. Zelan jendea ies egiten du hiri edo gutxienez erdigune horietatik. Hori da horiek defendatzen duten hiri eredua. Denok bizi izateko kanpoaldean edo beste hiri batzuetan. Hori da benetan eredua. Ze guk zorionez, orain arte bezala badaukagu nolabaiteko ekonomia diversifikatuago bat. Eta osagarri izan daiteke hemen esan den bezala turismoaren izan daiteke osagarri bat, baina beti muga askorekin eta kontrolatuz zemotateko emaitzak izan dezakete horrelako olatu beltzak. Beltzak, hemen aipatu den bezala, kaltetzen duela benetako merkataritza, kaltetzen duela benetako biztanleak, eta benetan etekin ataratzen dutenak alaitzek azpimarratu ditu oso ondo zentzuk diren. Baina justo turismoarekin lotuta ez, azken urteetan Bizkaiko Aldundia tarteko ez, bai izan dute bestelako proiektu bat, ez da asko ekarritunak ez, badela nola Guggenheim bezalako bat, jarri gura duten Urdaibain bertan ez, honek izan ditzaken kalte guztiei bizkarra eman da ez, zer esaten duten honen inguruan. Guk ez gaude Urdaibaiko Guggenheim en alde. Guk ez dugu Guggenheim hemen ondo dago, ez dugu behar beste Guggenheim bat Urdaibaien eraikitzea. Gainera badakigu inpaktu handia izango duela gure biodibertsitatean, eta hori ezin dugu jasan. Gure kultura lokala sustatu behar dugu eta garatu behar dugu. Guretzat Guggenheim Urdaibai zer egin ez behar denaren adibide argia da. 40 milioi euro daude aurrekontuetan eta gardentasun gehiago eskatzen dugu. Ez dakigu oraindik zertan datzan proiektua, zein epe ditu, non kokatuko den, eta bi irizpide ditugu. Alde batetik gardentasuna, eta bestetik kostaldea defendatu behar dugu. Guretzat Urdaibai ezin da Doñana berria bihurtu, eta hortan tinko mantenduko gara. Lehenengoz eta behin esan behar dugu, proiektuaren inguruan ez daukagula oraindik egingo denaren konfirmaziorik, eta pentsatzen dugu askotan gauza hauek arinkeriaz lantzen direla. Baina proiektuak ezin dira diseinatu Bilboko bulego batean. Uste dugu Busturialdeko biztanleriari eman behar zaiola aukera euren etorkizuna marrasteko, euren apostu propioak egiteko, eta hortarako baliabide publikoak eskaini behar zaizkio. Orain Guggenheim proiektu hori Urdaibain kokatzen denez, edo Busturialdeko zonaldean, esan behar dugu, zonalde horretan biosferaren reserva badago, eta segatik ez bihurtu hori palanka bat, mundu mailako
ekologia arloko proiektu berriztagarriak eta proiektu ausartak eta vanguardiako proiektuak gauzatu ahal izateko. Informazioen eta epeen faltak, ez, zeno ditu dira hemen, baina ez lizatek izango lehenbiziko aldea, ez, horien faltan ere alako proiektuak ez duten magnitudadekin aurrera ateratzen direnak. Nik ulertzen ez dudan zerbait hemen dagoela. Alderdi sozialistaren kidea, zelan ezin du jakin ezer horretaz eta ezer jakiten ez badu, ineptoak direla esan nahi du, ze gobernuan daude, Eusko Jaurlaritzaren gobernua dute, hainbat zera sailak. Hoietako bat da turismo eta merkataritza, bigarrena da garraioetakoa eta hirugarrena da lan arlokoa. Beraz, edo ez dakite, benetan ez dakite, eta orduan ineptoak dira, ze azken finean galdetu dezakete aber honen hauzean beraien kidei aber zer egiten duten, edo horrela ez bada, gezurtiak dira. Edo bata, edo bestea. Eta orduan, argi desatela zein den benetan beraien jarrera. Ze susmoa dugula, hor azaldu duena ez da benetan ze aurkeztekotan, seguru aski alde agertuko lirateke ez da. Jartzen direnean zehazki gai konkretu bat hitz egiten, ez dira ausartzen euren erabakiak ere, ez, jende aurrean plazaratzera. Nik uste dut argi dagoela zergatik, ez? Nik uste dut gero oso erreza izango litzateke gauza zehazki buruz hitz egiten dutenen ezeteko esan zenuen hau, eta orain egiten duzu hau. Horregatik normalean titularrean gelditzen dira, baina nik uste dute gai guztietaz hitz egiterakoan. Eta aprobetxatuko dut ingurumenari buruz hitz egiten ari garena, esateko zenolako kutsadura daukagun Bilbon, ez bakarrik akustikoa, hainbat auzoetan salatzen dutena gaur egun, baizik eta bebai atmosferikoa. Azken bola honetan, egon dira ez dakitu usain txarrak, eta hemen segurazki usain egin duzue, gaz usaina egon dela azken bola honetan, eta hainbat auzokideek esango nuke salatu egin dutela, eta nik animatzen du jendea zerbait sartu usaintzen dutenean abisatzeko bat bi telefonora. Segia esan da, ez dago azalpen, ez dago lehenengo eta ben aurretik ez dute zer azaltzen, eta ostean ez dute azalpenik ematen, eta nik uste jendea oso kezkatuta dagoela horrekin. Gero erronka ez nagusi eta zitzaiten denan guztia jartzen dutela bai krisi klimatikoa tartean, ez energia baita ere, ez ingurumena zitzaiten dute guztie, baina gero ez errealitatean beste behin ere bestelako... Nik uste dut aldaketa klimatikoaren aurren alarma egoeran gaude. Eta zertxo bait edo gutxienez hausnarketa sakon bat egin baino, hala edo nola egin da dago, ez dugu zera orain arteko politikak hori bultzatzen dutenaren politikak zera bukatzen, baizik eta kontrakoa jarraitzen ditugu, berdin eta berdin hau da onditzen, nahiko kritikoa den egoera. Ez dakit, abuztuan berriro ere edo ustalean 40 grado ditugunean, zeri emango diogu errua. Hori aldaketa klimatikoa da guk aztertu edo kontrolatu ezin duguna edo guk sortu ez dugunaren efektu bat dala, ze gizakiak zorionez eta zoritxarrez kapazak gara momentuz gutxienez baztertzeko gertatzen dena eta gure neurrien arabera bilatu soluzio bideak, ez da? Nik uste dute gai horretan askotan gizarteon ardurapean gelditzen da soluzioa, ez? Esaten dute, kontsumitu behar duzu gutxiago, jarri behar duzu igogailua ez dakit nola, igogailua, garbigailoa ez dakit nola, baina gero enpresek egiten duten nahi dutena eta goi mailako instituzioek ez dute zer egiten. Nik bebai ardura falta ikusten dut gai horretan. Ez da ikusi beharko dugu, ez, behintzate hauteskundeen bueltan, ez? Hitz guzti hauek ez nolako bidea hartzen duten, oraindik ere badagoelako denbora, zurrenik datorren astean ez, berriz helduko diogu, eskerrik asko biei gaur gurekin izatearren, eta orain jarraian eguneko albisteekin